Egunon dizuela pilota zale guztioi, hemen Antiboko txalketako finaletan gaude, gaur larun batez, 3 partida eder ikusteko aukerarekin, berotzen daude jada neskak, Leire Garai eta Miren Larrarte, eta gaur nire ondoan Iñaki Goikoetxea izango dut komentatzeko. Egunon Iñaki? Egunon. Bueno, asteko nesken arteko partida, 3. edizioa urtengoa, lehenengoa buruz buru jolastu zen, bi pilotari hauek iritsi zian finalea, bai Leire Garai eta Miren Larrarte, 2. edizioa binaka jokatu zen, eta oraingoan lauterdin, Leire Garai eta Miren Larrarte berriz ere. Bueno, aurten ikusi ditut partiduk eta hori eta nik uste bi pelotari horiek ofizio pixka badakela, antzematea ezkerra eta oso manejatzeu eta horrek esan ditu pixka ofizio pixka ikasita daudela. Horrengatik iritsiko zian finalean. Bai, bi pilotari esan oso gaztia, baina askotan Diario Baskoko finala bai jokatu zuten, Uharteko lauterdin ebai behaien arten jokatua dira, binaka ebai askotan, da, bueno, bi gazte, baina ja finaletan veterania askokin, ez? Bai. Horrek esan nahi, bere alde esan nahi du, pues, bueno, honentzuna behar dira, esan final iristen ez, zorrengatik iristea da, Esan, batea iritsi dizke, suerte bizkat egimen, olmoeste final jokatu eta olmoeste txapelketetan finala iristea nala, pues, honentzuna direlako. Eta haze emakumeena ze salto eman duen, hemen atakokin, da pilota mistakin jokatuko gue gaur. Eta, bueno, 3. edizioa eta hau aurrera doa, ez, nesken... Bai, aurrera joa eta, bueno, post emate duela neskak eta ikustia emakumiak eta ikustea jokatzen, eta, bueno, ikustea gaina zurretik urtea mejora egiten ari dela, teknikamente mejoratzen ari dira, eta, bueno, pozgarria da. Ongi etorria emango jau Iñaki Elortzari, elkarrizketa bat egiteko daota. Zure da hitza, Iñaki. Baina elkarrizketa eta gero sartzen. Amaiketarako, minutu gutxi Leire Garaik eta Miren Larrarte jokatuko guten partida hasteko, eta gaurko goiza ere benetan ederra izan da. Beheratzitan ireki dugu hemen atea esateri baldin badago, dakagun mailak egiten duen isuturari, eta ja goizeko 8:00 bazegoen jendea hemen pilotalekura etorri nahiea. Eta garbi dago, Antiboko pelota txapelketa honek, jendearen aurrean sekulako gozeta garria sortzen duela. Gozeta garria sortu duen bezala, aurten Txirain elkarteak antolatu duen argazki lehiaketa. Lehenengo aldiz eta hortarako lagun askok egin dituzte lanak, eta argazkiek bazuten lelo bat, gai bat, Antigoko pelota txapelketa, eta argazkiak derrigorrez pilotalekuan atera beharra ziren. Txiren elkarteko eta ideia honen bultzatzailea, Joseba Urtzelai, egunon. Aixo, egunon. Zer moduz joan da argazki lehiaketa, zer moduz da, ze oraindik ez dakigu zein izango da irabazlea naiz, argazkiak aurkezteko epea aspaldi bukatu zen. Hoi da, epea bukatu zen joan den larun batean eukitzeko gu gaztebete oso bat aukeraketa egiteko. Honetan aukeraketa egina dago, eta gaur eguerdian jakinaraziko dugu. Oso ondo junda, azkenengo egunak arte esaten genuen, ez ote datorri inor, baina, bueno, olakotan gertatzen den bezala, azken orduan, etorri dira 30 argazitik gora, oso pozik. Hortik aukeraketa bat egin beharraztegoen, hortik 10 aukeratu behar ziren, epaimaiko entzate lan gaiztoi izan da 10 hori beriztea maila handia ez zegoelako edo errez aukeratu dituzue? Ez, oso zaila izan da, zorionez, gorena edo nolabait, argazki honen entzat edo jondien horienetan, bazegoen adostasuna, baina, bueno, 3 lau argazki kenduta, gainerakoetan lan handia zegoen, aukeratzeko batzuk nahiago, beste nahiago, baina, bueno, zorionez, 3 laukin nahiko adostasun lortu da, beraz, bai, ondo. Aurtengoa izan da lehena, Antigoko pelota txapelketaren antolatzaile aldetik eskerrik zintzoena Txiren elkarteari, hona izango litzake datozen urteetan ere jarraipena izatea, ezta? Bai, gu saiatuko gara berriz ere, eta jarraitzen badugu eukitzen harrera ona, uste jarraituko dugula urte luzez. Joseba Urtzelai, Txiren elkartekoa, eskerrik asko eta egunon. Zuei, ondo segi. Txapelketa
Bidaniakoa, Zuberri elkartekoa eta honek 17 urte. Ba, esaten ari ginean, ez? Bueno, partida, ba, egia esan, ba, berdindua, ez? Ikusten da. Bi pilotari esaten ari ginean, ba, doaiak dakatela pilotan ibiltzeko. Eta final askotan, ja batera, aurkan hobeto esan da, ez? Bai, horrek lehen duzan deuna, horrek esan nahi du, finaletan beti gehienien hori bali madabiltze, pues honen txona diela, honenak ez da izango dira, meno bai, ikuste da, bilak, lehen duzan du bezala teknika aldetik, ezkerrak eta bintzet, oso ondo manejatzu eta frontoi bakarka jokatzeko eta iriki eta pelota oso ondo egiten du eta bakotxe bedo jadazka emateu larrarte golpe gehixi oteakan, baino bestia pelota oso zaila da. Da gero, biharren partiduan promesa mailako izango dugu. Aitor Zabala eta Andoni Gaskue. Aitor Zabala adunakoa, 18 urte, Andoni Gaskue Nafarra, Larraintzarrekoa 20 urte. Aurkariak oso gaztiak, Aingeruela Fuente 17 urte, Eukikoa. Eta Borja Gamboa 18 urte, Arbizukoa. Aingeruela Fuente eta Borja Gamboa baindik juvenilak, gazte mailakoak. Borja Gamboa aurten nagusitara pasakoa, ba, egun gutxi barru iraien. Eta haze partida, ez? Agian favoritotzat alditu jo Aitor Zabala eta Andoni Gaskue, ez? Bikote gorria, baina bueno, Aingeruela Fuente eta Borja Gamboa hain gazte izateko ba, burua, ez? Ni definituko nuke hor asteazkeneko partiduan ba, buru askokin jokatu zuten, atzetikan askotan ibili eta nola eman zuten buelta partidari, ez? Bai, pareja. Nik uste hemen partidu gontan hemen eta txapelketon gontan hemen Gaskue pixka zarragoa da eta golpe gehixio daka. Eta partidu gehienetan beak hain duzan du. Eta gaurre favoritua beha dira, horrengatik beak oso autoria da, pelota oso tokio oso honekua. Eta pixka markatu egiten du, De La Fuenteke badaka, zer badaka, hain gazte izateko badaka, bai, ikusten zailo zer eta pareja gorri tobe. Gamboak lehenguan ikusten dugu, azkenean bildur pixkatekin jokatzen duten iritu zitzaidan hemen atzetik, domina dutan nola jokatzen askotan, ez da laugarren kuadrotik jo, zeigarren kuadrotik jo, eta orduan gora botatzeko ere bildur gehixio, eta gaurre partidu zaila esango dut, zatek atzalaiak Gaskuek nik uste dominatuko duela partidua. Bai, Borja Gamboa, hasierak oso onak ite ditu, bai aire ez da oso ondo dominatzea, nik uste urte honetan, juvenil biharren urtekoa izan da, pausu oso handi bat eman dula, Borja Gamboa, eta abitu hemen, Antibon. Baina, bueno, aurkariak esatezuna, ez? Gaskue, ba, veteranoena, 20 urte besterik ez, baina veteranoena, eta, bueno, eskubiakin, adidez, gero aire ez bai, Aingeru nik uste bai forzatuko dela horra atzetik, eta, hortxe, aire ez bai nahiko ongi, Sotamanoa bai, da Aitor Zabala, netzat doai ikararria azka, baina, batutan, hori da, psikologikoki, otza samarrotean emateu askotan dominatzen, o akaso atzala janola haintze hori uste jo gehiagilare beak beti dominatuko da pelota honen txonak hartzeko. Zatik, beti atzala ja normalki guainate beti beha dominatu zan dut, orduan. Baina emateu. Ikusi Chicago oso polita ditu dula, baina otza samarrotean emateu. Da batzutan, nik ikuste jot, sartzen dela, igual laguntzeatik eta sartzen da pelota batzuta ez dana sartu behar, batzutan, nik doai ikararria ustezkidot pilotari honi, baina bueno, hortxe ikasteko bai askoak, eta hori bai politxa ikasteko, eta bai, da Aingeruela Fuenteri esaten genuna. Esaten ari ginean Aingeruela Fuente, doai ikaragarriak, da bueno, Iñaki Elortza beste elkarrizketa bat ukiko, Nekane Arzaius izango du ondoan, Donostiko zinegotzia. Aurrera Iñaki. Iten dugu hain seniorren eta itzeitegu pixka eta ja partidan sartu argo. Seniorrena? Hauxe, Ura nahi behar zuen dago,
pareja oso konpentsatu da. Itegarria. Eta hemen jokatzeko Honek lan asko egiten du. eta hemen atzetik bolea, eta sopa. Aurkitzen da gehena da, hemen atzetik azkeneko bota atzitu diru lau gola. Zenbat azkeneko bi losetan zenbat aldiz jotzen da. Eta horrek asko gole. Entzun ditugu Nekane Azaiusen hitzak, Iñaki Elortzaren mikrofonetik, eta bueno, azkeneko partiduan nagusien mailakoa. Gorriz, Iker Salaberria, debutatuko guna, ez? Azaroan bigarren astean, ez? Oraindik lekua eta oraindik ez dute esan, baina, bueno, oraindik azaro arte denboa dago. Hoi urte besterik ez, Goizuetarra, bere bikotea, Aitor Alduntzin, 23 urte, Iruñakoa, Zugarralde taldekoa, eta aurkariak Joritze Iguren, Tolosarra, 22 urte honek, Zazpiturri taldean jokatzeuna, eta bere atzelaria Iker Mariezkurrena, 23 urte, Berriozarrekoa, da Donezeko Erreka taldean daona, Iker Mariezkurrena, Jon Mariezkurrena Nanaizarra, profesionaletan daon, baiko enpresakin daon, da, ze deritzozu? Iker Salaberria eta Aitor Alduntzin agian pausua eta aurretik? Bai, ni uste pareja konpentsatu badala, ez? Osea, bilak bakigu partidu irabaztea da, ondo jokatzen du, baki pelotan oso asko, horregatik pasatzea profesionaleta, ez? Eta, no, atzala jarege izugarrezko lan egiten du hemen. Beste fronto egiten du, hemen mintzen ditu, nabarmentzen da, kubritu, goiko losan jo, kendu, eta oso ondo. Bestiak golpa hondiaka. Eta haze ezkerra, Ikerren ezkerra. Partidu batean ikusten jo hemen, 22-21 galdu zuen, 22-22 segunda, eta materialak pixka hartze bale manu dominatzen azte bale da, oso peligrosua da. Eta Ioritzeke, nik uste Ioritza azkeneko partituan jokatzula pixka kuibitu ba, atzalaiak gehiago jotzu eta pelota gehiagi bukatu biharrian zera jotzen ditzen. Hoi da, finala ordenetan Salaberria eta Alduntzinek 22-22 hasi ziren, da gero finala horreketako lehian 22-9. Hoi ni batzen naiz, lehenengo partidua finala ordenetakoa latza izan zala, partida hori latza izan zen. Nik uste txapelketa honena ez balin bada, honenetarikoa, ez? Eta lauak asko ibilizian. Eta bai defentsan, bai erasoan, da hortxe, hoi, bai, ados nazurekin Joritze Iguren, frontoi honetan aire sartzeko bildurroi ez dakit lana, bera burun lana dakan itia eta atzea, eta airez hor aurren politia sartzea, baina bere potentzia naia du, ez? Nik gehixo eskerra, aredakan eskerra gehixo aprobetsatu behar da orte dakan. Eskerra daka elektrikoa zabaltzen honean, da orduan aire sartzeko eta pixkat egingo luke pixka beste parejare pixkat ez lasaio jokatzen, zate, karo, jamari madake aire ez dara sartzen, bueno, lasaio jokatzen ez du. Baina sartuko litzake, ez da gita, gaurko partiduan nola atako dian, akaso gaur bezalde aigua jokatuko du, ez? Baina hortxea gauz, ez? Bakizu, ateatzea Salaberria eta Alduntzinek, bakizu ez dutela botako partidua, akatxo oso gutxi iteun bikotia, eta hortxe, psikologikoki ja hor, ez dakit, handicap bat bezala, ez? Ja, sartzea partidu ederrein bardet bikote honi irazteko, ez? Bai, zatek gainetik bi partidu gotu da bilak irabazi ondo jokatu ere galdu intzuen, eta orduan, hori askotan, afikat ezan ezke, galdu izkiri irugarren ere zin bilau, eta hone baleio gainetik. Bestiak ja pasadia, arek ez du ezer baleio, hone baleio dut orduan, Mariezkurrenare golpea ondila, oso golpea garra daka, eta ikusten. Da, orantxe bertan, Leire Garai eta Miren Larrarte sartuko ja, txistulariekin, da aurkezpena izango da bantxe. Hasi, neski partidarekin, buruko partida izango da, ondoren promesa mailako jokalariak, bigineko partida, eta amaitzeko nagusien arteko partida jokatuko da. Badakizue, emakumezkoei dagokienez, aurtengoa 3. edizioa dela,
Hirurogeita hau esan bezala gaur amaituko da, 19. jaialdia izango da gaurkoa, eta beste luzapenik gabe lehendabiziko partiduaren aurkezpena egingo dugu. Ohikoa bezala, Antiguako txistulariak izango dira, orain beren doinuekin sarrera hau girotuko dutenak eta atzetik pelotariak eta epaiak etorriko zaizu. Beraz, txistulariok nire zuenean hasiranean. Tira ba, hementxe ditugu lehendabiziko partidu honetako protagonistak, pelotari dagokienez, gorriz, Leire Garai daukagu Gasteiztarra, 16 urte, Zaramaga taldekoa. Txaloa mesedez, Leire Garairentzat, eta bere kontrarioa, final handi honetan, Miren Larrarte Urdinez, Bidaniarra, 17 urte, Zuberri elkartekoa. Txaloak bai, Miren Larrarterentzat. Eta epaile lanetan ariko direnak, Mikel Arroyo alde batetik, eta Mikel Txoperena bestetik. Hauexek, lehendabiziko partiduko protagonistak, partidua 18 kantora izango da, eta sakea nork egingo duen erabakitzeko Leon Castilloa Mariezkurrenak egingo du. Ez, Mariezkurrenak jai hartu du. Ez dakit zer atera zaigun, urbilin atera zaigun, jai hartu du. Mariezkurrenak jai. Beste gabe, 18 kantora. Bueno, egin dute aurkezpena, sakea urdin atera da. Partida hau 18 tantora izango du, sakea 3-2, falta bosta, eta pasaik hemen, txabolketa honetan. Eta hoi, 19. jaialdia urtengoa. Haze partida sorta, ikusi ditugun aurten Antiguan. Bai. Urtero bezala xe, aurten nik uste gutxi jo, bueno, beste urtetan 300 aurten bitan jarri du eta, bueno, parejak uste nik ez zituela maila que no la profesional asko pasadia, pues nahi duen maila edukita ordune nik uste partida hasi da, eta azte jokaldi egin zalean Gipuzkoarra Miren Larrarte, hor peloteo txiki bat izan dugu, da esaten ari inana, Miren Larrarteren ezkerra, Oso ondo irikitzu pelota, goitipera oso ondo materio zabalduta, frontoia oso zabala da. Bai. Eta orduan mina hundia egiten da ezkerrekin nola jogatu ezkeoz, mina hundi egiten da. Da Miren Larrarte. Atera du, ezkerre eskubiz, azkenean, paretetik atera data. Ezkerrez jarri da Miren, atzeratu. Garai frontu xerrian joz. Inaku oso altua, garaik atzeratu. Zabaldu berri hori. Mantxokoan. Zera, gutxu, aukera Mirenek, Inakua, eta tanto. Beste jokaldi bat horren, da Miren Larrarte berri da atera da. Bideak hortzibiledia aurrien zen dominatu, eta azkenian Larrarte oso ondo utzi du txokuan, da ezin izan du iritsi. Mano jokatzeko, izan du bezala fondo izabala da, eta dana kubritzia oso zaila da. Miren Larrarte, pilota eskuan daka. Badoa Bidaniarra. Eke nahiko motza, Garaik ezkerrez. Aidean bila, zugoztatu, zutamanoa. Engantzua.
Iñakua saiatu egiten garai, baino bera joan zaio, leire garairi. Bai. Beno oso Larrarteke oie oso ondo, haide nola Aidan bila joan, bai. bila juntan nola iriki dugun pelota, hoi ez da, horrek zan edo gortu asko sartuta da, gola. Bai. Ba, hirugarren tantua du Bidaniarrak. Mandio pilota. Prestateatzeko. Badu, bain sake nahiko luzea. Paretetik atea eta baina ezin. Sakez. Lautanteko aldea dugu. Bai, nik ustete beramateko moku ezala. Oso goitik ez, agian eman dio. Hor berago itxoin. Zain nuke materiala oso da jokatzeko ez du, asko tiratzen da orduan, zakien ez da muztinen minik iten. Lehen hori guztiko beste partidu batzutan, ez da gehiago pelota gehiago da, hau jokatzeko oso da pelota. Oso ez? Hain got pilota bakarra ikusi dugu, miren Larrarte kateaguna, gero ikusiko gea garai kateatzen beste pilota bat, ez? Erresto bi gaina eskubiz. Lautik, ongi gozatzen. Garai Zabaldu, Eutxi Larrartek. Zabaldu berri ere, Hortxe Larrarte, beha txokola bota. Baita gehitxo. Eutxi Garaik, beha Zabalea, hor txikitakan, bi pilotariak, goleak. Iritsikoa. Eta gainera bota. Beha Zabaldu eta azte tantoa ikusi duen. Oso polita. Hortxe, 2 eta 8. Azitzen atuen txaloak. Tanto oso polita, ez? Oso polita, bai. Horre ikusi da bilak aurreko kuadruak oso dominatzituela, ez? Bai. Nola ibili dian, makurtut ez da jotzia etorrita eraman inbierda. Defentsan, bai. Oso bilak aurreko kuadruak oso ondo dominatziko. Bat artetxo hartuta, 5 eta 8, hasiera honetan. Bada miren. Baitetik atea, eskubiakin. Mantxokoan, Hortxea Garai, ja jokaldia, eta tanto. Ikusi dio, ez, noa bota, baino, Hortxe, ondo, dejaba polita izan da, ez? Oso polita. Leire Garaik kontratakin izaten bezala oso ondo jokatzen du, Mateu hor iritsiko, iristeanean beti jugada egiten da, eta oain bezala, nik uste prezipitatu diteala Larrarte. Dejada horrekin, ez? Azita zeitun, pelota guan pixka landien zaitu beharrien zaitu nindu, eta bestiak orduan tankera eman jo eta ondo iritsia. Ba, denbora eskatu Leire Garai, anaia akabo tiro zela, da pixkat, hau psikologikoki ez, pixkat partiduan sartzeko, ez? Ea, 5 eta 8 hasi, eta ba... Moztu beharrezun ratxa eta moztu dut, eta guain poben horat zaitu pixkat. Ea pilota berriakin, obea sakia hartzeko garaian. Obeak eberko bea berze pelota, ze komunizaien, Bai. Ikusuko dugu, gero materiala guaina oengoa jokatzeko oso polita. Polita, bai. Bai, beste pilota baten bila doa. Arabako pilotaia. Ikuste botatzen. Ez du maten. Zait, agian biztiago bat bilatuko. Bote gehitxiko emateu itala hoi, beno, ez da, ikusuko dugu bote egindako da bernola lurrian. Agian Larrarte pixkat atzeago ukitzeko, ez? Pixkat hor... Bai, galtzen zuak, da orduan bilatu dituz zer, nola besti edo milian nun ingotezun. Materialan kontua batzutan hori izatea, ez? Zuri guztaz, ez guzti ezun gustatzen pilota baino, besteai ez balin bazaio gustatzen, bada hori atearkoa, Da, min gehiago jozu. Ez du maten, oso parekua. Bai, nahiko. Oso salida gehixio gehen frontizian, baina... Lurren ez da bat eguten. Aixa jokatzeko mukua da. Pilotean, Txezkerrez, Zabaldu. Iñakua, eta Larrartek. Erkitzi hor Zabalean. Garaik oso ondo, Leirek oso ondo iriki du, pelota gitu asko korritzen ordune Espelimez jozu oso ondo besti iritsi pelotak ez du atropellatzen, ez zaitu harrapatzen ordune zeitu dejada etortzen ordune egite dejada bat egin dio. Oso ondo kokatu bat zegoen, ikusi jo ezkerrak egin doa bota behartzun da gaurratu egin da. 6 eta bat. Badoa Bidaniarra.
Zau, paretakin. Denboakin. Ikastu politia. Hortxe garai ezkerrez. Berriz ere zabaldu. Inakua. Eta besti bat. Arrabatu dio. Jokaldia egiten, ez? Saiatzen da. Arabako pilotaria, baina hor Larrarte ikuste dio, ez? Bai. Asko ezautze dira gainea, eta... Bai. Jo aurretik beti jute beltzeu, eta karo, beste jo mine egin da bestiak lehengo tantuen berdin egin ditu. Hala da. Eta lehen esan duna, frontoia oso zabala da. Frontoia metro distuzio esango litzake, bueno, pero oso zabala da, eta orduan dana kubritzeko oso zaila da. Zazpieta bat. Atera du Mirenek. Ezkerrez azkenian. Txaukera, botiz jarri. Behar zabaldu, eta haze bizitasuna eman dion. Larrartek, ez, pilota horri. Ederkitxoin, da bila jun, da... Oso ondo jarri da, pelota botia itxoin, da ezkerrekin oso ondo manejatzen du eskubia botatzeko. Nik uste pixka dominatzen ari dela. Zazpi eginako baditu, Larrartek ja, zortzitik, behar zazpi eginak. Lan oso politia egiten, Gipuzkoarra. Errestua bikaine. Alturaz. Hortze Leire, esperatu. Behar zabaldu, Leire oso atzean zeon, Inakua, Larrarte, baina aukera Leirek. Behar Inakua ontxokoan, erki. Dejala, zoa gauza. Nik uste Leirek inbierduna, pelota dugu geixio zeitu. Zatek, Larrarte uste zeitun jugada egitea jotean da. Bai. Honek itxin jur pixka bat, pasentzi pixkat, zatek, baina zeitun hasi da jugada egiten da bestiak takara eman ditu nian, zatek, bestiak azkarro bukotzeu tantua, Larrartek. Atera du Leirek, errestua ezkerrezko ongi. Txepelotean, moztu, Larrartek. Garai alturaz, bolea zartuko da, bizkia. Zabaldu, oantxokora. Eutxi Leirek. Larrarte, bizi txokoan, da tantoa. Oso ongi agia Gipuzkoarra mugitzen pilota, Bai, errei da, nik uste motxian tokeke jokala, Larrartek eta pelota... Fronti xerdin, ez? Bizitasun gehiago. Bizitasun gehiago, guaine pasen dio pelota Leiridi, pasen dio, ez? No, hoi da behak hor motxian bizi jotzeulako. Atarte handia, lanerdiak eginda, 9-2, batu 18 dugula partida. Da, bai, markadoreak islatzen du, ez? Kantxan ikusten ari da. Bai. Ez du maten olako difintzia da honen, bukeran beti Larrartek hobeto bukatzen du, ez? Erresatu Garaik, zabaldu, ederra. Goitik hartuta eta haze bizitasuna ematen dion, Oso ondo dominatzen du, Oso ondo dominatzen du. Lehenkoan ez semifinalian jokatu zuen, oso ondo egin zuen gaur igol igual. Oso ondo dominatzen du goiti bera, peloten azpia oso ondo jartzen da, eta garraiak egin da oso ondo lan ondo egiten du. Semifinaletan hemen ditut datuak, beak 18-6 irabazi zion Agirreri, eta beak 14 tanto bukau zituen. Guain, galdu gabe, ez? 10-tik beak 9 dazkainak. Atera du, Eutxo Garaik, errestu ona. Moztu, ea Leire, alturaz, ongi. Alare zabaldu, Larrartek, bizitasunez, sartu, airez, eta bizi, boleaz Garai. Inakua, eta erra. Harrapatu dio berriro ere. 11-2. Buru asko nahi da jokotzen gainaz, beti ezkerrekin zabalea botatzen gehienetan, oain guga. Oantxokoa, Gaia Leire hor zabalea jute junda, ez? Da, harrapatu dio, da, diferentzia handia ikusten egia esan. Aide ikusten da, oine tantu honetan atxakorretu gabe aide sartu da, eta eman nire pelota eta oso ondo. 11-2, bada Larrarte. Eutxi, Eutxi ez.
Beha, zabaltzea junda ez, argi, da Bai. jokaldi egin. Atxa xamartzen, karo, zaken errestuan, karo, ja lauterditik. Jokatzea Hori da. oso zaila, baina ja tartea, Bai, beha, garrizgatu behar daka, atzatek aixak altzen dira, eta orduan, bueno, buelta nola eman, moztu zakia, eta berbeak. Mabita bi. Zake luzea, ezkerrez, berriro. Eska zabaldu, Larrarte botez. Bizitxokora. Ongi, arai, beste, ñako bat, eta ederra. Oso ondo. Eskumuturrakin ze ondo egiten duen, ez, jokaldia. Oso ondo, oso ondo. Perfecto. Hori, teu, oso edarki, teu gauza eskerrakin sobretodo egiten du, manejatzen du oso ondo. Ederra. Baina esker zabalea, txokoa oso ondo. Teknikaletik ez daka aitzegirik. Ez. Beste finaletan, jolastu dituzten finalak, nahiko parekatuak izan dira, ez? Da, oraingoan, diferentzia handia ikusten ari gara bai kantxan, markadorean, Hori da. 13-2. Bada miren. Eskubiz, errestu ona. Ezkerrez jarri da, kantxardin. Jokaldi egin nahi, hortxe. Konfiantza egin ikusia, ez? Bai. Da, galtzen du lehenengoa. Hirugarren kuadrotik atzea zen hori eta hor ja... Bere burua konfiantza egin ikusi, ez? Da, markadorean diferentzia handia eta jokatu beharra zen, ez? 13-3, 3-13 eta esan da. Ikusten zure konfiantza handia dakala, horren jugador honekin konfiantza handia. Ezker hori goitik oso ondo manejatzen du eta orduan... Kantxardin jarria, ezkerrez? Ezkerrez jarri da, bai. Da 3-13 da Leire Garai berriz ere atsedena eskatu. Bai. Itxuratzen duen partida, ez? Da... Komei, atzetizu azedian, nola buelta, nola eman, nola... Hortxe goten da, ez? Hortxe, bai. Baina azita ingoa lutzeke, takada txikatu ingoa luke, beti animo ere gehixi da, bestela, benta jaundi honekin da, moralmente ere betire, berriz bai joatelo taldatzea. Bai, ea ze... Seguru beste atako dula. Beste atemateko, ez? Atekola. Ea... Beno, komentatu duguna, behai igual espazitu ondo juten, beste bergazi jotu zerun, ez? Hala. Uste zait, esan dugu ez, hasieran igual Larrarte pixkat atzeago eduki behar dula. Bai. Igual, hasi da pixkat alturakin jolasten, ez? Baina lare Larrarte, ezkerrakin jartzea eta bizitasuna emateu eta erritmo aldatzeu, ez? Guztiz. Eta oso ondo, gara, guain iruta atzetik jo, eta orduan txapa jo du, beste ganuntzen ditu, bate falio egin, Hori da, lehenengo akatxe izan da, bai. Bada Leire Garai. Zaka luze. Ezko ona, ezkerrez, Larrartek. Hor. Zio, ezer asko ikin, galutakoa, miren Larrartek. 13 berriz ere hor zabaldu, ez? Baina... Mentatzea egin ez dula falio egin, da horrengoan berriz, bueno, kampo gozo da. Hoi oso betikan, ez? Hartu agian jokaldia egiteko, ez? Oso betik. Azpitik eta frontizan atu xamar jo dut orduan zabaldu. Guiti bera jo bazun, etzan kanpo jongo, bueno, azpitik gora jo dut, eta... Esake luze bat, gaiztoa, eta, sakez. Restua bikaina goan, baina. Gora juntza dio. Bosgarrena? Bosgarrena, bai. Pixkanaka sartzen dan, da partida ikusi dezakegun, ez? Pixka bat hartzen duenek konfientza pixkat eta animuak herri garatzen izan bezala, beste gauza egiteko ere konfientza emango jo. Ondo ari zakatzen. Bai, errestua bikaina, Beha jokaldia eta prezipitazioa, ez? Oaingoan. Prezipitazioa, bai. Hor impotentzia, ez? Ikusten naizea... Zeitu nahi du... Jokaldia... Gaina Larrarte gainen zeon. Hortxe gainean zekan. Uste, pixka gehiago lan gehiago, ez? Landu. Nik uste eta gainaz arek landuko luke... Larrarte, pixka bat... Konfienza, hor... Jugada egite juntan guain bezala, bai zeitu naurreneko eta orduan inbetio bere hortan ez zartu, ez? Konfientza, Habitu, ondo da kandia aprobetsatu, ez? Ezen bezala.
Oain tanto erra, jokatu hor, Larrartek dejada egin da, beak kontraeraz inbiarrean, altura eman, da Larrarte atzeatu eta gero beak jokaldi daiteko aukera, ez? Ni uste pazientzi pizkat falta zaiola. Alekala jokotzen du. Honek inbi jo ikustea pelotoan egitu hori bada, eitza hori badu, posible da gero azkala garai, Leire. Seigarrena badu, atera du, eskubiz Larrarte. Hortxe Leire, beha zabaldu. Eutxi, boleaz, barrura, ederki aurreratu eta tanto aukatu Leirek. Bost baditu eginak. Arabako pilotari gaztea. Diferentzia handia, baina, bueno, 7-4. Bai, oan beste partidot ikusten da, ez? Bai, ustea Leire sartu goaz. Jokoan sartu da, eta, bueno, ematen du hain... Prest Leire atatzeko. Zera du, altura egin. Aretaz. Restua. Ugalde egin nahi, baina zai ezerratea eta Larrarte kantza guztia beretzat. Da saldu egin da hor, garai da... Beburua saldu du hor, pelotan behar gozun zaka, beno, jugatea egiten azia da beburua zabaldu du, eta... Beste inaku bat, ez, saiatu da horriten da... Ez eta gana zeitun lan gutxikin nahi du tantu eta oso ondo ikespali mezu, salduta gatzezean. Hala, ezatea. Maus da 7, 3 gatzez ezkio Larrarteri txapeldun atatzeko. Eta du, atera da paretetik, ongi, Larrarte ezker ezer izkantxarrin, oin atzeratu. Irarai, gainean da Larrarte, txokoan da, ederki. Oso eharra. Amairu tanto egindako dazka, miren Larrartek, aurreko 14 gintzitun, oengoan amairu. Amairu, bai. Baditu. Eta galdu gutxi. Bi horreuk momentu batean, bi galdu ditunak. Bero, beste gain utxian. Bai, bi jarraian ez, izan ditu hor galdutakoak. Haure efektu egin emezera, eman ditu, Bai, gatxotxean jo eta eharra. Masei da 7. Zakeluzea. Utxe garai, aukerak, Gipuzkoarrak, zabaldu, eharra. Beste bat. Sake errematean, sake bai politia zan, ez? Da, aukerarekin, da, tanto. Bama 7-7. Ezken sake izango dugu hain miren Larrarte dena. Txaloak, jodabekoan. Bada miren. Sake ezkerrez erantzun. Ezkerrez jarri, bizki zabaldu, eutxi Leirek. Hortxe aukera. Beha txokoan, eutxi Larrartek. Zabaldu eta ona. Ongi jokatu gain Leire. 8-7, bere pilota ateako. Denbora berriro ere, Mateo eskatuko gula. Nik uste oso nerviosa dola, ikusaio bere honetik ateta da. Asiratik ez, asiratik. Ego zeitu juntzaio eta orduan buelte mana edo eta partido, tanto luzatzean nien, askotan behar egiten du tantua. Bai, hoi izatea. Baina hoi agian ikusi behar da eta... Hoi da, gugo menik errez ikusten du, hor barrun ikusten du, eta hor barrun ikusten ezatea eta... Ba, hain bere nahi ea itxuratzen ez, oso zail, kantu bat bakarra gatzen zaio Larrarteri ez, da... Ja oso zaila da eta gainetik material honekin ez da, zakian ezin dezu olako minik egin, eta orduan oso zaila da, bentaja honekin buelta matea oso zaila da. Txea eta du bere pilota Leire. 3 atxeden badazka hartuta, Leirek. Fisikoki ez da partido gorra izaten nahi, baina psikologikoki Leire dintzat batez ere bai, Bai, izatek gaztieratik aldein dio eta ja horri buelte eman ezin idabil. Bada Leire. Leiterekin, eskubiz Larrarte. Itzi, eutxi mirenek. Ez da aukera, zokoan berriro ere. Airez da, Sotamanez. Golea Larrarte.
altua, Leire Garai, sartu, eta Miren Lararte Antiguoko txapeldun atera da, 15 egindakorekin, esaten da, ez? Hemezortzitan dira eta berak 15 bukatu, eta bai, agian mano-manoko partidatan, egindako eta galdutako, ez dira hain garrantzitzik izaten, baina hala ere, inberdia, ez? Bai, ez ditu bat, hor ezkerrak bat atzo esamarretik emortutzen ziren atxapa joguna, eta bestia, bestia zabalea bota una, guetxe, esan dugu falua, beste gainutzean, ez du, danak oso ondo, gauza oso ondo initu. Bai, ikusten nuen, ez, partida berdin dua ez hasieratik, bi pilotariak finala ordenetatik zetozen, oso ondo jokatuak biak, bai Garai eta bai Larrarte, baina hemen final hontan asko ezagutzen dian bi neska, baina partida hontan Larrarte, txapeldun. Nik uste Leirek Garaiki zeuen, perzipiluta zeitun bentaja hartu dio eta ez du jakin horri bueltan leman. Lauzaitu mierde partidu, bestela aurrian ikuste zen, bate egituzun beste gazkarroite zeitun tantua. Orduan, hoi inbiartzion pixka bat partida tantuak luzatzen azidianean, peloteuan, ikuste zen bestia beno gutxi zagala zate, bestia zeitun azte zanan tantu egiten da orduan, hemendik errez esatea hor barren ikusi behar da eta nik uste Iñaki Elortza Miren Larrarte du, Miren Larrarte txapelduna, Iñaki Elortza zure da hitza. Irabaztea, Miren Larrarte egunon da zorionak. Eskerrik asko. Txapleketako partidurik honen atera zaizu. Besteak ez dira txarrak izan, baino gaurko oso naden atera zaizu. Bai, gau garbinekan hasieratik hasi nula, eta partidun ondo sartuta hasi naiz, eta azken notatu ez, bestetan hasieran faio txikin batzuk egiten ditu, baina gaur oso guzta partidukin, da kontraioare banekin zezegortxegoa zala eta horrek egin. Aukerak ondo aprobetxatuz gainera, denetik atera zaizu, txokalutzitakoa, zabalara botatakoak, ia dena atera zaizu. Bai, burutik pisatzen ziteiten lehenengo haindet, saiatu nezentzat, eta aurreko nesan nahizun zabala da, eta hemen ja pixkat iskin eta botezkio pelota ja gintza pasatzen zea, eta hori saiatu naiz. Antigon 3 urte, 3 edizio izan dira emakumezkoekin, neskakin, 3 urtetan finalean lehenengo buruz duru irabazi, iaz binakakoa galdu, aurten lauterdikoa irabazi, ez da gaizki, ez da? Ez, oso guztua nago. Oso guztua, baina hemengo finalak berez idea, jende asko dago, kontu txikia da, bete eta botea, eta bere xarma badu. Zeinek esan ez da, goizuk 11etarako lagungo zen frontea? Ba, egia, leheno etorren ez batzik eta 20 alda, eta ja jendia zaizeon, eta bai, da, aukiztuna da. Zorionak. Eta beste lagunare agurtu behar dugu. Ez zaio posible izan, Leire Garairi, aurten finalera laiakatu bai, baina finala irabaztea. Beti bezain irrifartxu pozi datorkigu, Leire, egunon? Ekaiz, egunon. Aurpegi onarekin zatoz, baina ez da posible izan. Ez, azkenean berari egiten danatea zaio, ezin izan dut gehiago egin, eta bakarrik geratzen zai zorionak ematea. Arriskatu duen ia guztia dela zaio eta korrika egiterari asko behartu zaitu, txokora, zabalera, atzera, lan asko eman dizu. Bai, egia zan Mirenek oso ondo mugitzen du pilota, alde batetik bestera, eta gaur gerra handia eman dit. Ez dut beti bezain ondolo egin, baina urduritasunak, eta, baina ez da itzekia, ez da? Ez da itzekia. Oso partiduna egin du eta merezitakoa izan da. Orain arteko partiduak hemen arratsatan jokatu dituzu, baina begira, goizeko 11etan eta 10etarako jendea ia dena sartuta zegoen hemen pelotalekoan, hau da giroa daukazuena. Jo, bai, azkenan ni baino askoz lehenago etorri dira denak, eta hildu garenean dena beteta zegoen, eta geratu gara txundituta, eta eskertzen da. Galdu harren zorion Leire. Eskerrik asko. Garai dena eta Miren Larrarte denak. Oraintxe bertan promesen mailako finalistak berotzen, gogoratu partida Aitor Zabala eta Andoni Gazkue gorriz, Urdinez, Aingeru Delafuente eta Borja Hanboa gu, minutu gutxi barru, egun izango gara.
Baina arte. Jo, Natalia horrekin pilotariak, oinak ez hemen askotan jokatua zea, Txapelketa ugari jokatu ikustu hemen. Bai. Zure esperientzia hemen Antiboko frontoi txikion. Bueno, atzen itzan jokatzen ordu honetan bi kategori ote zian, ni atzen itzanean, segunda eta primera.
Eta ni geldoko nahi, eta orduan nola izkrizioa Liberzetan segundan apotatu ginen, da 15 urtekin aurreneko txapelketa jokatu nuen. Segundan, claro. Segundan jokatu nuen, 15 urtekin, da, bueno, galdu genuen zeitun. Bigarren ja semifinalea iritsi nintzen, da ja 17 urtekin segundan irabazi nuen. Da, gehoztik beti dana primera jokatu ditut. 25 urte jokatu ditut, 25 urtean jokatu dut hemen Antiguan. Eta zure garaian, pilotari asko, ez? Egotezian, bai primera. Bai primeran, bai segundan, pilotari asko, ez? Egotezian. Bai, izatekoan bezala etzan, edadik etzegon, oita bost urtetik azpiko jokatzu be, ni erremeni erretatu nintzen. 39 urtekin, azkeneko partidua hemen jokatu nuen, da suerte jokin dut, txapel nuen nintzen ganditik, eta hemen erretu ben 39 urtekin. Orduan garaiaitan orduan garaiaitan hola erretetxe ginen, 38, 40 inguru urtan, eta 25 urte. Eta zemat aldiz, atea zinean hemen txapeldun? Primeran 7 aldiz, bai. Primeran. Eta segundakoa, bai, kontatzen? Segundakoat, eta gero 8 final jokatu nituen, eta aurrenekoa galdu inun, da gero beste 7 irabazi. Da, hoi ez, esaten nahi ginana, nola aldatuan pelota ez, garai hortatik, pilota afizionatua hain gutxi batzuk ez, jende gaztea enpresek ez, hor sartu dute agian presio txiki bat, ez, pilotari oso gazteak debutarazte dituzte, oraindik egin gabe, zakit, pixkat... Nahi iruditu zait, oraindik, lo que pasa que afizionatutan, mugatzen mezu, 25 urtea, 25 urte txapelketak, beti berdina jokatzen nahi dira. Egon gualiak, 30 urtekuak eta jokatzen, bueno, hain kontra, gehiago ikusi. Naturala dala hori, ez? Azkenean zu 19-20 urte dituzu eta jokatzen zu 27-28 urteko baten aurka eta motibatu atatzea, hau veteranoa da, honi irabazi nahi diot, ez? Eta oain, danak kasi partidu berdinak, bikote aldatuak, baina atzo igual honekin jokatu, oain honen aurka, da pixkat berdinak, ez? Oain pelotai asko daude, 27, 28, eta betxi, Sancho eta hoik azkeneko betxapena dutago, eta hauek, Arrieta, Joldi, jende atzelarik bai daude, eta hortxe, ez? Azken, izan duke igual, edadeko batekoen gazteatekin, eta beti ikasire egitezu, gaztik esaten duz, zaharra bak, betera nuga esaten zuezu, pelota hau hola tolatuko du. Hoi gertatzea, ez? Da, adibidez, nik uste, orain Iker Salaberria, gero nagusien finalean izango duguna, 20 urte, besterik ez, baino, 18tik ja nik uste elite mailan jokatzen ari dela. Eta bea, 20 urte utitzeko oso esperientzia duna, eta honen afizionatu mailan veterano horien aurka irabazia da, ez? Eta, hain gaztitzateko esperientzia daka nik uste debutatzeko, ez? Asperekin. Bai, horrek jau 2 urte bada bizkia afizio maila eliteko hor goi-goien. Eta ordu, ikustu zailo doi batzu badazkalat, nik uste eta aurten gaina ikustu jo golpe geixiotekin. Eskuik egin golpe beste txispa batekin ikustu jot. Eta, bueno, aukera badaka eta zuerte bizka zerten duen, zatek, ikusi berda hor gobestalde pasatzakoan pelotak galdatzea bizka bat. Eta gero, nik ikustenak aurrela jak izan bozten, atzara jak ikusten eskutatik asko sufritzeu gula, ez? Bai, hor atzetik da. Atzetik. Nik zergatik nik uste goango materiala mozte haide ere sartze dira. Zotamano sartzea, 6. kuadrotik ez da haide bolea 2. kuadro sartzea goitik era, azpitik jo bizuta. Nik uste atzalaiak asko sufritzen ari diala, Beste material bat, ez? Hor 2010-etik ona, materiala bai aldatua pixkat, ez? Da, hoi pilotari asko, profesionetan zeuden pilotari asko, ez? Adibidez ni, adibidez bezala jartzen dut Aritz Egino. Aritz Egino hor, aurreko pilotekin, jotzaiena zan. Gero, pilota aldatzen juntzian pixkanak eta primeran ez duen bere lekuik izan, ez profesionetan. Bai, golpe eskubilakin zugarrezko golpia zakan, Aritzek zugarrezko golpia zakan. Joa estortzen hona pelota igual bote geixio egite, jo azkarro betor zaiot orduan harintzio badia, ez dakit, zergatik aldatu itea
aldatu egiten da Agian bizketa. igual joku azkarragoa izateko, aurrelariak aukera gehiago, horratzetik aurrelaria ikintzea oso zaila da, zortzitik etortzen daizuna, eta baina aurrelari guztik, aurrelaria ja aire zogatu behar dute, lehen ez da lehengo gauza, ez? Bote ez da asko jarri, adibidez, profesionaletan kasu bat ikusten dugu, aurreko joko mota hori ez Julen Retegi dela. Hoi aurrelari bat, airez bolea bai, baina gantxua eta hoi ez du guztiz dominatzen, ez? Da aurreko Julen Retegi, bazakit, igual 10 urte, o 15 urte lehenago, hoi kristona izango zen, Julen Retegi, ez? Oain, leheno jokatzen ez galtzea, tantua. Leheno tantu galtzezuna, ez da izergati, diruba jokatzen zelako frontoilea, ez da izatik. Bueno, oain egitea tanto egitea guten gara. Oain igual egitezu behatzi, erazakorra, behatzi, beno, 6 galtzituzu. Pelota erresa gainaz. Bai. Eta leheno etzen nuen, galdu ez, da oain behar da, oain tanto egin bizu. Eta aldatu egin da, espetakulua, pelotak eta frontoiak eta azkarra badia. Atzu ikusi izan honetan, aspaldi ikusi ez dakit, bigarre kuadrotik lazo jozun da goiko zapaia jozun. Biarria izan zen ari. Da, honetan zapaia jotzeko. Toi da pelota bengatik eta baita pintura bengatik pelota botitu. Bai. Eta azpitik muñekak egin da, eskumuturrak egin da jotzen zuen aurretik xamarretik. Nola, hango oraino nola bota behar. Bombeatu bezala eta. Bai, aldatu egin da eta, bueno, batzu moldatzea hobetu zio bestia beno. Bai, hori gertatzea, ez? Hori kasuak izatea eta... bueno, ja hemen... prest daude, bai... Arroyo Txoperena epaiak, Aitor Zabala eta Andoni Gasko egorriz, Aingeruela Fuente eta Borja Gamboa urdinez, da... Jon Mariezkurrena, pilotari profesionala, txapa botako, ez? Hor da jaskuan. Txapa botako, ea ze ateatzean, da, bueno, aurkezpenekin... Hasiko gara, hemen antziko pilotalekoan. Bigarren partidari eman behar diogu ongitorria. Eta horretarako berriz ere, txistulariak eta atzetik pilotari eta epaiak izango ditugu. Aurrera beraz. Mailako partidua izango da, orain jokatuko dira, hortxe dira protagonistak eta banan-banan aurkeztuko dizkizuegu. Gorriz, gaur alde batetik, Aitor Zabala adunako 18 urteko mutila, 7 iturri elkartekoa, berarekin batera, Andoni Gaskue, txaloak mesedez berarentzat, buruzgain elkarteko larraintzar da, 20 urteko mutila eta arerioak alde batetik Aingeru de la Fuente Eugiko 17 urteko mutila buruzgain elkartekoa eta berarekin batera Borja Gamboa Arbizuko Oberena elkarteko 18 urteko mutila. Epaile lanetan orain ere Mikel Arroyo eta Mikel Txoperena izango dira eta orain bai, lehen ez du egiterik izan, baina orain bai, Leon Castilloa Mariezkurrenak botako du, txaloak bai berarentzat ere, elkarra gurtu eta ikus ezagun. Sakea, Gorri, bastera doa partidua, zorte egitena, Titulariek girona jarri dute, hemen aurkezpen honetan. Da, esan bezala, Jon Mariezkurrena bota du txapa, eta sakea Gorri, Zabala eta Gaskue, lehen atalikoan izaten ginen, agian Gorriak favoritotzat, ez? Bai, nire bintzete ikusiteko favoritotzat jotzen ditut. Gaskuek, guaina arte bintzet, txapelketa honetan markatu dula diferentzi bizkat, atzien. Markatu du eta, bueno, horregatik da. 20 urte esaten ginen, veteranuna, laguntatu veteranuna. Eta beste, 18 urte, 18 urte, eta, hor bi urte diferentzi horretan
edadioetan nabaritzen, bizkat. Eta Antiguon, ez dakit, 3. urtea dakan ja jolaztuta, hori bai asko egiten dut, Bai, beti jokatu da. aurreneko aldiz etortzen zanea, fronte txikila, hemen atzetik zarian, goitun zeitun ikusten duzu, eta orduan, oso ondo moldatzea, eta oso polita da ikustu gainaz. Bai, eskubide horrekin, bizi-bizi materio eta tokia harrakin ikusteko oso polita. Bueno, Aitor Zabala adunarra prest, eta partida espera da. Espera du, la fuente goleak, Zabalak aukera, zutik aurrea, fuente zerdian jo, Gamboak, espera eman, etxe asko irutik, ezkerrez, ongi, bizi, Gamboa. Pilota bizi eskudio horrekin, eta esaten egin dena, gazko egin eskudio hori, bizi, lehenengo tanto honetan, Bai, oso, doktoria da, ikusteko nola jutean peloten bila, eta jotze honen eskutien batatzen zaion, bizitasun horrekin. Eta Zabalak, Bela Fuente, bolea, jaitsi, Zabaldu, ongen gero, Aitorrek, nire pilota bizi nintzen, Eman Gamboak, Azeratu Zabala, ongi Gamboa, Botez, Zerran, La Fuente, Ipareta, ikusin zaio, atzetik, Hortza Aitor, negatzera, Gamba olea, Gasko ikeskatu, Aganik Zabaldu, ongi Gamba olea. Zokoan, Erki, altura egin, Kotzeko pilota, Erki, ongi Gambo atzetik, tenduetik, Zabala. Gambo eskatu, zetik, sartu, Kotzeko pilota, Bizioa, Maztu, bientartera, Gambo Erne. Atzera Zabalak. Ondi pareta, eta zokan egiteko Iñakua emakezunez, baina azkeneko momentuan bipareta egin, da... Efektuak bipareta ikuste dominatutu dela, eta orduan ez daka presaka jokatu behar ez, eta beti dake beste atzala jatzeko paetian josika, eta aukeratu behar duz pelota honena, tanto gotzeko ez. Da bakite ez, Aingeru La Fuente bitatu, eta atzea jokatu, eta pazientzia izan, Mate haute, Gasko lautik, zeratu, Gamboa aurreratu eta boleak. Zetik aurrera Gaskoe, De La Fuente sartu, eta bizki boleak. Atzera Gaskoe. Roten boti boleak. Zera Zabalak. Roten gura. Ipareta, Aingeru, eta jokaldia. Hortzen gero, aukera, ezkerreko azkenien. Gaskoe, eskatu Gamboak, bolea Zabal. La Fuente, bolea, barrura, eta tanto. Zaten ari gana, ez, De La Fuente jokuan sartzen danean, bera aurreko aztertzenean bai ikusi izan, aurreko partiduetan, bikote honetan De La Fuente sartu mani nola jokuan, behaz partidua eraman dezake, Bai, oso bizi jotzen dut, aurrean oso ondo dominatzeu joku hori, eta behizatza horren berdindu egiten da, Uste bale maia bortea jotzen beti azkenean Gaskue dominatzen dut, horren azkenean tantu bat, behak aukere aukitze Gasko zebete. Aurrekoan ikusten nuen sakeak min asko egiten De La Fuente, gaurkoan ere lortu honez. Nik uste ondo nahutan da sakea jotzea behar dut. Eta botazo horrek oso ondo aprobetxatzen du sakea. Pelote da, Gamboa gozatzen. Pelota motetxu bat hau, Bai. Eta hori ikusten da, ez? Ez dala arroala jake. Zez, atzera, Gamboa boleak. Gaskoe, atzeratu. Lekua da Gamboak. Zabala sartu, ez du bate gozatu. Biparita La Fuente zeituakin. Zabalean. La Fuente gainera bota nahi. Aitorre barruta. Hortzean hori.
Atzeratu. Eta askorekin. Eraman Gamboak. Ezteko pilota. Bai. Oztatu, baina gora. Ikusten da, pilota honekin errebotean sartzeko asko martzaiola, Bai, aurretik. Agian gorriena pixkat bizigoa eta errebotean errexago, ez? Zer uste bateria bilintza dagoela. Ondo, irutu zaite bat gehixo jotzu, pues bueno, dana ez dakazu bentxe. Gehiagia ez dakazu jartze, bueno, pixka bat jarri dira, zu jotzari egin, no? Beste honekin ja partiu asko segin nivelatu hau, da laba jokatzu du hemen, leheno, pues, atzalaiak dominatzen zundarek hain du. Traen Gueruk, Eutxi Gazkoek, txokoan, Erne Andoni, bada ingeru, Ugaldia txokoan, Gamboa besatu, Zabala, bolea biztia, baina galdutakoa. Da, urdinak aurretik, eta bi. Ba, izan dugu, pelot honekin ja beste partidua da. Beste partidua dago honekin. Asko zaldea honetz hartu eta honet pelotan multi egiten du, azkar gainaz, eta orduan beste ere joku egiten ez dituzten. Eta ingeru sartzen da jokuan, hori dala bigote gorria ekidin behar duna, partio hau bateatzeko. Aurrela Inafarra. Zabala sartu. Iparita, zeitu askoekin. Zabala defentsan. Gamboa. Txokoan jogaldia, Erki. Zabala. Iparita egiteko keinua, baina azkenean hor txokoan jogatu. Gamboa oso urrutu zeon, De La Fuente Zabalako urritzen, ez? Erra, aitorren jogaldia. Zabalako botea oso ondo ititu gauzoik, Biparita eta txokoa eta Zabala ere bai, oso ondo botatzen du. Gutxi sartzen da, aire esker gantxu hori iztelu ikusten, akaso, zangoa da, pues... Ez txapelketan tan antiguan ez da asko ikusten hori. Esperatu. Rebotean sartu, eta Gamboa bezen dira. Ikusten da, hemen pelotan diferentzia. Asko ikusten da. Ja markatu bete pelotonekin beste gorriak ez dut gehiago noladaken orduan dominatu ditu, beto orduan aurrela ja pixkat buru gainetik pasatzeu eta... Hoi da. Bado Adunarra. De La Fuente goleaz, goratuan. Azko ezan izerduan jo, aurrera Gamboa. Atzera Zabalak. Aire Torja. Zerdin, eskatu Borjak, López. Bi, zaila doa. Eutzen De La Fuente sartuko jokuan. Atzeratu. Ongi Andoni goleaz. De La Fuente. Zabala. Gamboa bestetik. Zerdin. Ongi Azkue. Balturarekin. Atzeratu Azkuek. Izitasuna. Eutxe Gamboa. Ez gora, azkenean. Gara ikusten da bi eskuin horietan, ez? Gaskore eskuinetik, batez ere. Bizitasuna handiagoa ez zateatzea. Bai, oso bizi atatzeu pelota, oso bizi atatzea zaila pelota esku ditortik eta beti domina, azkenean beti behar dominatzen du, ez? Eta beste ez dira, eski jokatzen nahi, Ez. Ez dira, eski jokatzen nahi, beti bihartuta daude, eta bihartuta jokatzi hori. Hain bitu ez, nun indun botia eta rebotea sartu bat zuzenen, da hor Gamboa bildurrakin. Bildurrakin, bai. Da 6 eta 3 kantoko aldea. Horri entzat. Etor Zabala eta Andone Basko entzat. Zabalak, sakedutzea. Ongi Gamboa. Zabalak. Azko bizte azpitik, eutzen gero, kantiletarresa, Ipareta efektu handiz, eta ezin beratzentek. Zabalak partiu serioa jokatzen du. Nik uste lehenko erabetzera jokatzen dira pixkat, botea areatonea ondo manejatu, eman ondo, eta partiu serioa egiten du. Hoi prebian, atarikoan hoi nik eskatzen nion, ez? Batzutan prezipitatiala eta lana eskatzen nion, da hasiera honetan egia zen Adunarra lana handia egiten, da buruakin jokatzen. Bai, partidu irabaztea da, eta bakite nun dagoen partidu bat,
Da, hemen tarte hartzen, beste errebote bat, hor Gamboa Izinien. komeriak, ez hor atzetik zeramateko, eta zaiak erreboteatzeko, eta De La Fuentek beha badaki, jokuan sartu behar dela, ez, horrela ia badaki, eta Bai, no ezin du, De La Fuente pase itele eta beti dabil ezinean, pelota sartzeko beti zaila. Hartu espalima. Hortxe, moztu, bizi, azte, nola, Oso bizi hartatzen zaila honi dire pelota eskuritek, sartu duen, da, pixka txoko atzeko ala, atzea jo, da, atze bizitasuna, eskumuturraken, da, sartu, bareten sartu, eta beste pilota bat atako, Bai. Lau da zortzi. Bakusiua beha gero sartzeko. Eta atzian ez eukitzeko bestia errebotean, beti hor bildur horrekin. Aleno hiru tanto egin ditu errezean, bai. Lau da zortzi. Zera de La Fuente, bolea zabala. La Fuente atera, beha zabaldu. Zabala txokora. Eta, hazi tantoa, hor La Fuente zabalera zijoan, hor bipareta hori kubritze, baina txikoan induz, Eta nik uste Gamboa errapotu duela pixka, uste behian, ez? Zun uste, ez? Bertan ez, bueno, ja bile konbentzitu bazauden bipaeta joko zula, posturo horrekin zartu da, eta Herri ere, behaien pilotakin gorriak. Gazko lauterritik. Gamboa, gainera terri zaio. Ezautzeko daka. Ongi. Goleaz Gamboa. Eizu. Hortza etor. Zabalea. Onden gero, aile habitatzen. Baina ingeru gaukera. Eizu zabalak airez. Ingeru gotuz jarri. Bizi, zerrian jo. Baina goleaz. Azeratu hain. Eta pera, bolea hori. Erraro da, ez? Gaskue poleaz. Akatx. Segundo. Baina hau sartzanean, geratuta sartzanean... Dana, iraultza. Piskan nahaztutzitu, betokitik atatzitu bestiak, eta orduan ja hain komodo ez daude. Bost da behatzi, da denbora, lehenengo atxein-aldia urdinen zat. Da hortxe haude, gainen daude, behaien pilotakin bakite mina indezaketela. Da hortxe. Ondi partidua behatzita bost ikuste, ez da holako bentaja eta ikustea pelotakin da parekatu egiten dela. Da pilotalekoa guztiz beteta. Partida espero ezagun ederra ateatzea. Aitor Zabala kanpo batea da pixka eta arnaz sartzea. Gasko ere badoa. De La Fuente eta Gamboa hemen aurkian gatu dira. De La Fuente laugarren atea dute azkeneko tanton. Da bain lehenengo pilota eskatute. Bat zenbakia duen pilota. Hasieran atea dutena. Mate bateak dutela berriro. Urdinek. Jokuan gehiago sartzeko De La Fuente. Beste pilota bat zenbaki atea dute hasieran, eta geho lau zenbaki atea dute, eta berriro ere bat zenbakia den pilota ateako be. Beraz, hasieran atea duten pilota. La Fuente prest, atxena hartu dute, lau pilotariek. Zadoa. Golea, Zabala. La Fuente esperatu. Beak, moztu. Eskatu Gamboa. Estatu. Gaskue. Una. Bai, sartu da. Boti goleak. Barru da eta... Eta tanto hain geruz. 6 da bederatzi. Zabala azkarregi junta, eskerpa eta jota gondo atatzen zen, lehenugo sartu nahi zuen da berandu ditzi da. Gazte errekurtzea bai, boti golea zor, pixka botzea... Bizio santu inez, De La Fuente, baina ala ere boti golea bai, bitu urte jokalde den. Zakea bizi.
Eraman, asko, Zio, jokoan. ederki jutea zakietatzea. Dela Fuente. Era Fuente taletik. Barrera. Mando abestatu. Ondo bestatu ere. Egoten burutik, gotualeak. Zartu gaztuek. Oen, azpitik. Ertu, mugitu dute pilota urdinek. Da, gainean ditugu, zazpi eta beratzi. Bai. Jambo ere ikutu zaio, hirugarren edo laugarren kuadruan hor jutanean emate jola. Hemen bildurra, nik uste bildurra pixkata, bai altura, igual ohitutago altura gehiago ematen da hemen, no, guaine pelotazo oso harra jo du, rebota bota du, bai. Loda ingero. Erreizia, zabala sartu, gando abestatu, entzurarekin, alertikatea, tagaskoek, galdu dago, mateko pilotazioan, ongi atea zailo paretetik, baina pixka gaina ez, igual eta guztiz makurtu eta hortxe bera, joan zailo. Hanka geldi gehatu da, eta uste baino gehiago gorputza eskerpatetik atea zailo eta gorputza sartu zailo eta partida bizi-bizia dago, hau ematezun, hola, baina bestia tantu azkar, etu pelota Dela Fuentek iniziatio hartzen dunean, Notatzea, bai. Ez errez atzeratu, bizki gaina. Sartukote, ez? Gamboa. Ez gaina etorri zaio. Gamboa bestatu. Guzti hola, atera da. Eta gora. Behatzina eta hemen galdutakotan ikusten da diferentzia. Zabala eta Gaskoek 5 galdutako dituzte, urdinek bat ere ez. Hortxe dago diferentzia, ez? bai, ikustea urdinek ikustea gutxillo, jotzen da gutxi dira, bela nahi dira, eutxete. Langileak, ez dira, oso langileak. Hain gaztu izateko ni oso langileak izateko. Bai. Zabala. Ondo ikuste Gamboa ere bihuntza marra dagoela, hola, beno, galdu ez duiten da hori superak ez oso nada, Boleaz. Zabala. Eta askorekin, Borjak denborarekin, antzira, baina esaten inoan ez dutela galdu, da bain, galdu dute. Bai, no, ja bosgarren kuadrotik gora jodunak goiko txapa. Bai. Denbora asko eukidu kolokatzeko, ez? Zabalan pilotak hori ezan este munduko ezer, paretetik atea zaio, gozatzeko pilotatzeka, baina altura gehiagi eta goiko txapa, jodu. Ledore iritu zen pixka horremendik bildu pixkatekin nahi ortean bezua beti nikoke guta ote zabiltien, bain soltatu dunean goiko txapa. Bain sakez, Zabala, bizi Stefan sakeri, aingeru kolea sartu, baina zailo ondo eskoan sartu eta titantoko aldea gorrientzat. Lan erdiak egina dituzte. Eta zain dela Fuente. Zabala, Laura Añatea, ezkeratu, zeitukan Gamboa, ongi. Zabala Gaskoe, bizi, goleaz Gamboa. Zabala. Boleaz, goleatua. Gamboa bestatu, ongi. Lauterretik, Fuente editatuz. Berriz ere. Ongi Gamboa gain. Bozetik. Rebotea. Da bai. Sartu Borjak. Atzea zabaldu. Da Fuente. Defentsan lanen. Bandera. Aukera. Entetara bota nahi. Zabala zongi. Eta mot gehiatu. Eta bera jantzaio. Borja Gamboari. 12 eta 9. Esan dugu, akatsik ez... Ingabezado dela eta baina initu hiru errazkade egin ditu. Gehatu, entzatio pixka pelota beha eta beti nola da biltzen ezinian, pelota honekin ezinian nola biltzen pero beti... Atzo, ezkerga bikainean, leku oso txarrera da, eutxo Gamboa. Hain gero ere, defentsa ederki.
eskatu Gamboak, agozatu. Ea asko. Kontzegin jo, bizi doa. Eskatu Gambonik. Azpitiko hain, De La Fuente. Erkiatera da hortik. Sartuko da, zokoan, jokaldia, hortzea zabala, bipareta. Hangeruk ikusi. Gazte, ezkerra irez. Goleaz Gamboa. Atzeratu hain. Gamboa goleaz. Sartu du. Eta zabala azpitik aurrea. Bizi azpitik, Gamboak eskatu. Ongi. Ezkerrotzan. Atzera, botez jarriko da. Eixi du. Todo asko, Atzeratu. Joko oso txarrera. Eta hozin. Imintzen du aurrera juteko airez, baina zaiazan, botera itxoin, rotan jo, eta Arrimatu intzetu bainetik rebote eta pixkat ezkerpaeten josita pixkat eta zailo zaila bada bere defensa horra utzin ditu, bezala bolea zartuko zen, baina ezker paretetik hor itxatxia zetorren, Mamairu eta behatzi, lautan toko aldea gorrientzat. Borjak. Aitorrek atzeratu. Ongi Borjakzetik. Aitor. Zorti zerdin. Paretetik atea eta Borjak. Zinizan gure eman. Badoaz, gorriak. Gorria badakite ez egin. Jotzen gehiago dira eta pelotonekin beti Diferentziatatu. Diferentziatatu orduan pazientzia egin aidea jokatzen, eozien bezala tanto ikasuten, luzatu, tanto eta eukiko be aukera. Eta hor, sakerrestoan hor De La Fuente bi bolea kada utxegin ditu, Utxegin ditu, bai, erretxa gainaz, ez zuen ematen olako velozidadekin ondo sartu, nire behatzin nakundia eta bain ematen zuen partidua sartu zira, ondo aizela jokatzen da, bain akatzazkoin ditu. Bai? 6 eta utxeko partziala gorrientzat. Ezkerra irez, hobeto, ari da saltzen ezkerra irez, Erresto ditan, erra bipareta. Adi Gazkoe, txapa gainean, ongen geru, buruzen pasa eta ezin Gazkoe. Defentsa ederra ingeru De La Fuente dena, eta ditu nola eta zaion pilota eskutik, da buruzen pasa eta Gazkoek ezin eraman. Ja berriz ere urdinak eseri egingo dira, 10-15. Egia esan, erritmoa bai bada partiatan, Ratxa pixka mortitzu, behatze jundia, 15 jundia, eta gara bantatu egin dunia pixka eta lasaitu inedue, hartu pixka lasaitu behake. Berriz zuru egin dute eta leheno egin dile, beno harrapatu ditue. Beste pelotak egin, pentsatzen beste pelotatako gara, eta horren pixka nibiletzen partidua. Goatzen naiz aurreneko partiduan, asteazkeneko partiduan, final aurrekoan, Julian Alberti eta Ibarlo zan aurka, jokatzen nahi ziala eta beti atzetik zijoazen, bai De La Fuente eta bai Gamboa, eta bi denbora eskatu zuten, da horietan buelta eman ziren. Da oso onak dira, ez? Badakite noiz gehiatu partida eta esaten nahi izena, ez? Hain gazte izateko badakite irakurtzen partidak, badakizkite irakurtzen, noiz gehiatu eta hain gazte izateko badakate, ez? Esperientzia, esperientzia. Nik uste Gamboa eta ez da hain kotzaileak kotzaile etzanean beste gauza ikasen dituzu, ez? Kotzaile bete jotzeko antzillo horrekin noten da, eta beste berriz, hori espaldi madaka beste gauza ikasen ditugu. Eta hontzera, partidua gehiatu, pelota aukeratu, baina atzalaiak zeitu pelota itzein du besteekin, ez zeitu engatu du. De La Fuente eta Gamboa behaien pilota ateate. Badain geru. Eta du azpiko sakea, gaine datorri zaio zabalari eta horreko neba izakeakin mina asko entzun. Oso ondo jutea zakean, nik uste ondo na. Txapelketa honetan jutean pelota egondona, pelota botu ditu nien lauterdien, iruen juntat. Beste danak askotan pelota botu egin da. Bestaldea botu zen, aurrea jutea eta velozie emate jo pelota. Bela doratua, ez dugu guzti pozatu, zala fronti xerdin.
Kanboak eraman. Zabala, baina atzera. Kanboak eutxi. Ean doni. Bizi. Golea kanboa. Ea Zabala. Itu ez erazkoekin. Baskoek eskatu, lautik. Bizi. Ez hartu da, bai. Ona. Errotean. Atzera Zabala. De la Fuente defentsan. Earke. Atzera. Botez jarri behar. Eraman. Ea sartzen da nahi dez, gantxoa. Ezo. Bizi gozatu. Txokoan nahi. De la Fuente atzeratu. Airez Basko, Ea ingeru. Atzera. Olea bizia. Ingeru. Atera du pilota. Azpitik. Ongi Basko, Mamboa, alturarekin. Beste bizitasun bat daka Gaskoek, errotean sartu. Eraman Borjak. Ipareta. La Fuente. Bolea, hortzi da Borja. Zabaldunek. Ongi Gaskoek. Ezkerrez. Tanto Landoa ikusten ari gara. Errez Mamboa. Zabala. La Fuente gantxoa. Zuruzatu, Aitor saldo inda. Engoleaz. Ez, txapa. Txapa. Gara, Hoietan adibidez esaten nahi nintzen, batzutan saldo egiten dela gehiagi, sartu egiten da, eta hor ezekan sartu beharrik, atzelaria hor txetzeoen, sartu eta De La Fuente, beste ritmo bat. Tanto luzi esan du eta gogorra hau, oso gogorra, Bi pareja momentuta ondua beti defenditzen, da azkenian ez dut hau zartza bali da pelota ondo dakanean mino egiten du, De La Fuente. Dirizik, beloze eskubi horrekin belozi pizkat ematen jo, eta orduan mino egiten jo, beste mino egiten jo, bai. Mabi eta magoz. Atera De La Fuentek. Zake oso aiztoa, eutxi, Andonik. Zontu zerdian jo, zaildoa. Ederki atera du Gaskoek. Kanboa. Ongi. Zaila da, baina atera du, bai. Eskatu Kanboak. Bitxi ba. Ongi Andoni gain defentsan. Bada De La Fuente. Zeratu. Golea Gaskoek. Ongeru. Hortxanboa, baina urdina dominatzen tanto honetan. De La Fuente utzi, Gambo atzetik aurrea. Ederra. Eutxi Gaskoek, goti goleaz. Hanketara, eutxi Zabalak. Berriz ere, hartxea Zabala. Azkerrakin erki atzeratu du. Gaskoek eskatu, alturerarekin. Aleta jo, eskafrenatu eta Gamboa ederki. Gaskoek. Sartu da ingeru. Atzera baina Andoni. Ezkerra irez. Eutxik. Zabaldu. Aitorrek hanketara. Eutxik ingeru. Golea barrura. Ingeru azkena eskubiz. Aukera Zabalak. Beraz Zabalera. Era mana ingeru. Atzeratu. Baina gora. Beste tanto luze bat, eta hauek nik uste ideala izaten partidoko momenturi hortxez, psikologiko gido horrenak, ez? Amairu eta magoz, bi tanto oso borrokatuak eta biak urdin atera dira. Korrionea. Bi tanto luziak, eta ondo jokatu lastima da bukera txarra eman. Beno, oso ondo, lehen oso bezala, urdinak ibili dira, pelotan atzili zeika. Jo alternatibo zen duda, jo behar dominatzen pasatzen dian gorri ibilia defensiban, eta oain azkenian goiko eskerpaetian gora botatu Zabalak. Baina momentu gogorra, haidean jokatzen du baina, eta oain igual hola bat elgarrek akusatzen ritmu hau. Bai. Eta 13 eta 15 dikoazte eta hirugarren atxeden aldia
eskatute urdinek. 13-15, oraindik partida asko gatzen da. Eta bueno, mi eskerre bai YouTubetik partida jarraitzen aitziaten guztioi. Partida ederra ikusten ari gara hemen promesetakoa. Batu nesketan Miren Larrarte atera dela txapeldun, da hemen handik katzo dago hemen. Iñaki partida honetan handik oso irikia, 15, esaten ari gara pilotan, zeuntze pilota daun kantxan, urdinak nagusi, beste pilotekin gorriak nagusi, hortxe da biltzen. Gero eukue batzia urdinak behatzina jarri dian, hor 3-4 akatze egin ditu eta bestia juntzezka magostea. Berriz zuzendu joela emateu eta berriz bitanto jarri dira. Eta behin gero, azpitik, bada Borja. Bala sartu nahi, baina azkenean Gaskori utzi. Bada Gamboak. Ea Gaskoe. Bitasunakin. Eta Gamboak galdu. Txan ez du ez, ea fizikoki nork aguantatzen da, ea Borja, aguantatzen. Zira honetan, handik oso gaztea, 18 urte besterik ez. Eno bi bitanto oso gorra esan du dira eta igual batatzeko akusatu dugu modu pizkunak. Bada Zabala. Zake luzea, oitxe Gamboak, Zabala bote zitxo ingo du, nekatzeratu, ezkerra irez, ezin. Pilotaka latza eman dio adunako pilotariak. Eta badoaz, etorri dira bitantotara eta bain berrize Laura jundia, Zabala eta Gaskue. Gorri baki jezein behar duen partidu onundaken, Bai, Zeri joide jokatzen, ondo dakanean, pixkata asko arriskatu gabe, zatek Zabalak ez du oso gutxe arriskatzen du. Aide eta nik uste, botea, tanto gehien aide uste eta tanto gehiztu lehine uste. Zortzi tanto baditu ina, baina botez. Eta atzen desente egin ditu, egia zen. Atzi, hori da. Zabala, irutik. Zabala Gamboa. Gaskoren antzera bain. Bueno, Luziago, azten ertu Gamboa, errotetik. Moztu, Gamboak eskatu. Gasko gozetik. Zere bizitasunarekin. Gamboak sartu frontisean, lautikan Zabala. Dela Fuente. Ongi pilotak entzen. Gaskoe. Gamboa. La Fuente sartuko da jokuan. Zabala. Azurarekin. Eko oso txarrera. Paso, Borjak. Eko zirrazko egin, Dela Fuente atera. Hanek atzeratu. Bada ondoni. Zobizi, 6-tik 6-reako pilotaka. Zabala. Gamboa. Bagozondo. Zabala eta aprotxatzen nahi. Dela Fuente. Buruzatu. Hortzea Aitor. Dela Fuente atera. Gamboa jarri atzen, baina atera. Ongi. Zabala eskinez. Badago Borja. Ongi Aiturarekin. Bozetik. Dela Fuente sartu. Dela Fuente, gurutzatu. Eta azte ondo gurutzatu den ez, ezker gantzoi, Dela Fuente. Etxan erresa, Atera jaion eskutik. Etxan erresa, zatik, kurtzatuta 3 kuadrotin zartu da, bestiek eman dugu eta oso ondo. Markatu du eta berriz aldeitu dugu horrik, bestiek arrimatzen dira eta arrimatzeko gara hortan berriz aldein akatz parea bat egin ditu guaine, urdileak eta berriz aldein ditu dugu, no? Ez du etxitzen da hortxe daude. Hortxe daude, bai. Eta tanto honetan igual ikusi du partidan definizioa, ez? Hor, egorrik atzea eta eta Dela Fuente sartu eta bea, lortutan. Bizi azpitik, hortxea Gaskue. Ongi Gamboa atzetik. Gaskue. Mandio. Galeten sartu, eta du, Gamboak. Zabala, honek atzera berriro ere. Boti goleaz. Sartu Borjak. Atzera. Botuz jarriko da. Boti goleaz, jaso. Ea pilotarri.
Ongi, jonda Zabala. Gora. Eta gora. Ez dakit, nik uste oantxe bertan, erritmo aldatu behar dutela, ez? Hainbeste atzera, Gamboa ja jarrita dago, ez dakit, igual Zalak moztu edo bien tartera eta hor dela fuentea ateratzea. Arrigatu lokela ideo, bizkate Zabalak aida oso seguru jokatzen, atzien bak ez dut, eta bete atzea aida jokatzen da. Eta Gamboa ja jarrita hor, lekun dago. Eta ez du, ez daka gaztu ematen bizitasun hori, pelota moteltxu bat tortzen dat, orduan errexo dago Gamboa entzat. Ederra Gaskoren arrestoa. Ongi Gamboa bain, pelota gozatuz. Zabala. Zeratu berri ere, errotera da. Erroteatu, ongi, Gamboa. Bai, moztu, baina la fuente, hortxe da. Atzera. Goleak. Goratua. Zetik aurrera joan. Erditik. Eutxi, Gamboak ere, beti goleak. Ezkerretuain. Gamboa prest. Dio. Gasko zeitik. La fuente goleaz gozatu. Txalea, baino. Txarra. Eta bi utxe egite jarraian Aitorrek eta 16-17 gainean ditu. De la Fuente eta Gamboa. Pelota aldatu indu berriz, pelota nik uste bizkat behotu indara eta boti hartu du. Hoi da, ikusten da. Gero atatzen da, beno Gamboain nese egiteko. Bota nik eta boti golea jotzen du. Ez da, azpitik kaitzen zenik, makurtzea bizkata boti golea ematu du. Eta oso defensa honeten nahi da atzien. Da hortxe haude gainen, ez dute etxitzen gazteenak. Eta de la Fuente, Zalaboleak. Zala, bien tartera, de la Fuente atera da. Konekta baldu, Gaskoe kontra gantxatik. Sartu de la Fuente, aukera Aitorrek, atzera. Atzera da frontixetik, rotean sartu, kanpora! Horri ikusi da frontixetik beste grazi batekin atea dala pilota hori ez da. Errotean sartu eta bain, gorriek eskatute denbora. 18-16. Oso gainean. Gaude, partia politxa ikusten nahi da. Ez dago, hain, klaro, partidu hain ematezu, gehi errexo, beste gehi utzi egitea eta baina dek emezortzeta mazei, baina partidu dago. Bai, badatukin. Zabalak behatzi egin, 5 galdu. Gaskoek 4 egin dago ditu, 4 atzean. 3 galdu, De la Fuentek 8 egin da 2 galdu, eta Gamboak 3 galdu. Bai. Ikuste beti Gamboa da bilela menatzeko paetin zartu da, eta pelota zail asko eman ditu, ez? Bai, karo, beha besti egun gutxiko da jotzen da orduan atzeko paetian lana eta lana. Lan asko, eta zaila, baina. Bagenekin, bikote hau lana, final honeta lana eginez iritsi dira, ez? Bai. Zate, Gamboa batez ez daka kolpe espektakularroi, baina hau pilotari da, engero bai, engero graziko pilotari da. Ba, irabazin behatzaile, ez dut, eukeo batxe txiki bat, beno hor behatzina eta maustean ahundian eukeo bideak, akutsa bidna pelota gandoitu dena, beno beste gainutzean ez dut, olako errealoa ez dut egiten, orduan, behi irabazin behatzaile. Hortxe beste pilota eta teako duten, ez? Biziena, espero da, teatzea. Hoi, esaten zenun bezala... Bai, nik lurrian aberpizkate bestia esan duen bezala, behotu nolen dien da botia hartu, abet, azpitik geixio ebiltzeanak, hamuztuniko botia egin gabe. Hasieran ikuste zan, hori, rebotea erraz sartzen zutela, ez? Nabainea pilotan egin. Frontixetik igual, ikusten da salida dakala, ez? Frontixean. Bueno, lurrian ez da bate... Gasko lautik. Gaztieko pilota gara, ongi ezkerra ere Gamboa. Honek zabaldu, aingeru erne. Da, gaizkotu. Gamboa gozatzeko pilota. Funda bila. Gazkoe lekuarekin. Ederra. Ongi gorfa.
Eta goztatzea junda horratzetik eta bizitasunakin atea bai, baina gora. Nik uste pelota hau etzailera bat komeni durregi, Baita, bote... Duda, ondia behakin segitu, ez segitu. Lurrian ez da ibiltzen da. Lurrian pizkat ibiltzia. Agian ja danak gastatu dira, Igual. Bi atea dituzte hola ibiltzeziana eta... Hain pelotetan ez da, inbeste diferentzia... Haze... Pelota hau lurrian gehiago juten da. Bai, ikusten da, Itzala gehiago. Eman, dio Gascoek, errotean sartu. Eta nik uste gorrik pilota honekin jarraitu ergo luketela, Nik uste aurreko tantuan bide gugera faldu da, urdinak bestiakin eritzuz jogatu dut. Berdinak jarraitu gara. Hoi berdinak izaituko gorri. Ikusi da, zeitu aldatu dugu, pero etxala probabitetek aldatu dugu, bino oen... Hemeretzi eta amazazti. Lehenengo aurreneko pelotako egia jogatzen. Mirando ba. Asko aurreratu. Badoa de la Fuente lautik. Cambio. Aire ez asko. La Fuente herri ere, azpitiko hain. Gamboa. Zeratu Gascoek. Eutxe Gamboa. Atzeratu Anonik, errotea. Eta, bai! Zala azpitik, hortzea Gamboa. Atzera, La Fuente goleaz. Hortze Iñaku egin nahi. Eta, tantoa. Ez da, buelta emateko. La Fuente txokoan zehon, da Zabala hor gelditzen, da ez zerrin. Beteko abitza eta motzen ditu eta bestia... Jokaldia egitea funda Andoni, Jokaldia egitea fundala. Andoni hor. Bai. Dejala eskubia. De La Fuente oso txokoan ikusi dut, eta ditu. Eark ikusi dut, eta... Zei egindako, badazka gaztu. Airez Gamboa. Zabala. Berri gare, boleaz. Eta, bai, sartu da. Zagatu da pilota. Gamboa, estatzeko Andoni, frontzerian jo. Ezkerrez estin, Gamboa. Pilatzen ari zaio lana Gamboari eta... Hogeita bat, amazazpi. Aitor Zabala eta Andoni Gascoeri tanto bakarra. Adunarrea, lehen azkeneko sakea. Zera manos de La Fuente. Atzera Aitor Zabala. Gamboa beti goleaz. Gascoe. Zuzatu, De La Fuente keinu. Gascoe. Bai sartu dala. Zabala atzera. Correz. Paso. Zabala. De La Fuente atera eta Gazta aldu, Aitorrek. Gamboa sartu du. Kritikatea. Ongi Gamboa altura egin. Gascoe. Goleaz de La Fuente. Atzera Zabala. Gamboa aurreratu. Kritika aurrera Gascoe. Botez Borja. Aitzi, gana pilatzen, baina usten. Ea, De La Fuente bosteaino. Ea Zabala. Bizi, hortzea La Fuente, honek Zabaldu. Andonik eskatu. Bolea, eta azte jokaldia egin duen Aine De La Fuente. Defentsan, tankoa defentsan, bosteaino etorri da. Atzelaria launtzearren, dago beak jokaldia txokotik Zabaleako bolea. Oso erra. Zaila gainaz, Bai. Txokoti Zabalea, bota du bolea. Alako amaz tanto entonzta izan badaldeiz laugarren, bosgarren kuadroin otorri defenditzea. Bai, bosteaino etorri da. Azkenien bukatu du oso ondo. Ikearri da, haze... Eta bestiak hogeita bat egon da, eta haze odolotza ez, oiteko. Beak
Ba, ikusten du partidua jote zaiola eta behar hartu behar dula eta egin beharrak alazio zer, bestela dinamiko hontan segitza bali mabe, azkenean bestiak edo dia jotzen da orduan tantua bat ez bali murrunguan behak atatu gola, eta orduan arrizgatu beharra daga eta nik pentsatzen toain sakiakin minitea jun eta handik albali madu, bestela bukatzea jun, beste ganitzean zaila daka partidu bulten ekin. Bai, gaien pilota ateatzen baldin bagoe sakea, sakakin ezin izangoen beste minikin, ez? Da, hortxe, baina pilota bat ateatzen baldin bagoe, eta hemen zabalea, o beste ondo jutea sakea, eta zer ikusten da, bestela, behak ez du pelotoen dominatzen da oso zaila da, eta taka da hundi bat egitea, eta segidan asko egiten da, ez? Mezortzita baita bat. Bai. Partidu gorra ikua, Oso gorra. Ez da egitzen de minutu, no... Ba, ordu betera, o 55 minutu, eta neskena oso azkarra izan da. Amabiko 25 gutxitako hasia. Hoi deskanso gutxi egiten ditu, hemen deskanso batzuk egiten ditu hemen, no beste ganitzean, tantu bukotzen ez. Erritmoa da. Ez da, partidu gorra. Bueno, ingeru sakeakin asmatzeuen. Mendik aurrerako sake guztiak, aurrelari nafarrak atako ditu. Bada ingeru. Sake bizi azpitik. Eraman Gazkue. Barrura. Eutxe Gazkue. Beste olea bat, bani atzeratu. Harria da Gazkue. Ganboak eskatu, atzetik aurrera joan. Gazkuek ere eskatu. Ingeru da. Hortzea Gazkue. Bai, sartu da. Atzera. Andoni. Gazkue alfa, gostatzekoa. Altu egin. Gazkue oleaz. Ingeru pelota bila. Zala jokaldia. Ipareta. Hortza gorfa. Atzera. Ederki ikusi du. Atzelari nafarrak. Ingeru. Gazkue airez. Gamboa. Pizka moz behatzu zaio. Baina iraman. Zabalak. Moztu. Eutxi gorfak. Atzera ditorrek. Oti goleak. Eraman gorfak. Baina irez. Goleak bai. Gazko eskatu. Irutik. Zeratu. Paletak pizka frenatu. Eta botez jarri. Gazko lautik. Angelu sartuko. Eta akatza etorria. Launtxearren bai. Lauter bilaino atera. Baina azte partida ikusi duen, Aitor Zabala eta Andoni Gazkue, Antiguoko promesio mailan txapeldun atera dira. Bai, partidu gorra eta azkeneako ikusi du, Aingeruke zentzula beste lagundu biharra zakala eta beti laguna amenatzian, esperpaetian zartu datzaken da, oain gazkia eta zen jo. Ezin eranak. Bai, hortxe egotea ez, hainbeste dominatuta, kasi tanto guztitan Gazkue ezan hor doaia zituna zen eukitzeko, Gamboak egia esan lan itzela egin du, baina azkenean defentsa eta defentsa, Bai, Gazkue beste velozidea ematen jo eta horrek markatu du ritmua partiduena, jokatzen azartze zanean dominatu ditezun da, orduan horrek baldintzatu du bizkar partida. Egia esan, Aitor Zabalak ere lan politia egin du partida honetan, lana, eta Iñaki Elortzan bigarren partida hontako irabazlea mikrofonan dugu. Aitor Zabala, egun onda zorionak. Zerrik asko. Partidu ederra, Gorra, luzea eta bero asko. Asko saiatu behar izan zerate, baina garbi izten neukaten, ez zela jokatu berratzela de la Fuenteren kontratan Gamboa kastigatu behar zelatzen, ezta? Bai, beste partidutan antzeko ibilia, azkenen faiok dezitu edena, eta nik uste erdiparen huts gehiagin diteula, eta ingerure bai gora etorria, eta aurren ikera harri ondo jokatzeu, da ez genuen behakin sartu nahi. Zure palmazerako importantea Antiguokoa. Bai, oso importantea. Suerte bat hemen jokatzea, ilusio handi emateu, jende asko etortzea, beti frontoia betete otea, eta oso gustagarri hemen jokatzea. Gainera, gezurra ematen du, ez da, bain arte arratsaldetan ibili zerate, baina Aitor, gaur larun bat goiza. 10:00 pelota laukoa beteta. Gezurra ematen du larun bat goiz bateko la funtzionatu behar dunik. Kambioa
gorra izan da, ez? Atxaldero jokatzetik goizen joatze barrea, kanbioan, alare ikustea jendia guztua dola, eta ez da hola eskusai goizo atxalde izan, honea tortzeko. Eskerrik asko Aitor eta zorionak. Zuri. A ber, beste bi hitz egiten ditugun, Andoni Gaskuerekin. Zatoz, Andoni. Zorionak, Andoni. Bai, eskerrik asko. Pozik, ezta? Bai, gaur pozik. Partida irabaztita gustora. Eta torneo handi bateko finala irabazita. Bai, Antigo txapelketa urteko ia garrantzitsuenetako bat da, eta oso pozik irabaztagatik, ez? Bueno, gaurko partioan eta komentatzen hona Aitorrekin, garbi zeneukaten De La Fuenteri pelota gutxi utzi behar zitzaiola eta Gamboa behartu. Azan olako lanak eman dizkizun zuk eta bai Zabala berak ere atzean. Bai. Irabazi nahi bagenuen, De La Fuenteri kendu behar genuen pilota, ez? Oso artista da aurrean eta berala bukatzen du, ezta? Eta, bueno, gure deia hori zen, ez? De La Fuente pasatzea eta Gamboa behartzea atzean, eta, bueno, lortu dugu, ez? Baina, bueno, hala ere, partio oso gogorra eta gustora. Eta hemen ia frontoi ireki bada, baina frontoi ireki batetarako ere bero jokatzeko. Bai. Frontoi txikia, Zabala, irekia esan duzunez, baina bero asko egiten du, ez? Teiatu honekin beroa sartzen da eta kostatzen da, ez? Itertea eta bero asko egiten du. Eta batzuetan oso zaila egiten da hemen jokatzea. Eskerrik asko eta zorionak. Bai, zuei. Bueno, eta orain galtzaileak, galtzaileen bila noa, lehenik aber Borja Gamboa hartzen dugun. Kamerari begira. Hemen. Ez dela posible izan? Ez, ni uste, aingeruko oso ongi joatu hau, eta nahi faioak jo, hasieran eta rebotatzen eta batzuk, nakan ongi emateko, eta jo bolea atzuk, tonto atzuk. Bueno, pena. Nik esango nuke zure faila baino gehiago asko behartu zaituela. Biak, bai Zabala, bai Gaskuek asko jo dute atzera, rebotatu zokatu behar izan duzu, defentsan boleaz asko ma behar izan diozu. Horri emango nioke arazo gehiago zure failai baino. Bueno, hoi banak egunen, hoi bizubiela, dena atzia bota bizubiela eta kargatu, gaina rebotea agertu daula, denak rebotea jatzen dira. Eta, bueno, gauza zen boleaz jartzea, rebatatzea ongi, baino batzuk emateko nazkan eta ez ditu eman, eta faio tontatzu eta pena. Txapelik ez baino egindako txapelketarekin gustora? Egindako txapelketarekin ez zinu beha, ez ginen espero aiatuko ginera finalia, eta baina, oso pozigo de, pena finala, jatzen zanien finalian egin zuira zide behi, pena ziraztea. Eskerrik asko Borja, sai ez du favorez, aingeruri etortzeko, aingeruri. Hau izango dugu lehenengo partiontako azkenengo protagonista, eta gero ja egunari amaiera emango dion, hirugarren partiduko peloterik izango gara. Hementxe datorkigu, Aingeru de la Fuente, 17 urteko eugikoa. Egunon, Andoni? Aingeru. Aingeru barkatu da, egunon. Egunon. Ez da posible izan. Ez, pena bat, baina, bueno, finala izan gara eta hortadi pozik. Partiduan zehar, kontrarioak asko kastigatu dute zure atzelaria, eta iruditzen zizean, gehiagotan azotazunan arreskatu behar, ez dakit? Arreskatu, bai, nikien partia irabazteko arreskatu behar nola, baina Andonik ez du aukera sortzen, ez du defentsan dagoenean ematen dio asko eta ez dit aukerak sortzen. Ez duen, jokaldiak eta aurrean egiteko ez duen aukeraik. Ez da baitanen atzea emateko eta ez nintzen fresko sentitzen eta ez nuen pilota gozatzen. Txapelik ez, baina egindako txapeketarekin gustora, ez da Aingeru? Bai, finalean hemen egotea ilusio handia da eta oso egun polita da eta horregatik oso pozik. Galdugu, baina, hurrengo urtean saietuko berriz. Aingeru de la Fuente, eskerrik asko eta egindako agatik zorionak. Bai, eskerrik asko zuen. Lau protagonisten hitzak entzun ditugu, goratu Aitor Zabala eta Andoni Gaskue promesen mailako txapeldunak, atera diala. Hemen azkeneko partidua nagusien mailakoa, Iker Salaberria eta Aitor Alduntzin Gerriko Horriz, Joritze Iguren eta Iker Mariezkurrena Gerriko Ordinez. Berotze lanetan ari dira, gu minutu gutxi barru
hemen izango gara berriz ere, baina arte. Orain, Iker Salaberriari egindako elkarrizketa bat ikusteko aukera izango dugu. Bigarren protagonista bat Iker Salaberria, egunon. Egunon. Gaurko finala baino lehenago itziki berra daukagu. Joan den ostegunean, zure urte betetze eguna, 20 urte, zuben irabazitako Etxabe dinastiakoaz. Urte betetzeari amaira onamateko eguna izan zenun? Bai, irabazia tokatu zen, nahiko partiu jokatu ginen orduan, eta gaur beste partiu bat dinta beste txapuela bat ematen itxera. Zu eta Alduntzin, bi aldiz izan zerate hemen aurtengo txapleketan Egiguren eta Mariezkurrenaren kontra, bi partioak irabazi dituzue, bata 22 eta 21, bestea 22 eta 9, gaur zer? Gaur partiu diferente izango dela uste dut, finala beti da diferentek, beti oten da tensio puntu bat gehiago, eta saiatuko gau gurea ematen, eta gurea ematen badun ikuste, aukera izango jula irabazteko. Aurreko beste bi partiduak zerbaitetarako balio dute, edo gaurkoa erabat ezberdina izango da? Ez, partidu bat mundu bada. Partidu baten posible izoberak zuri 8 utzi eta zuk urrengo unen berari 7 utzi. Partidu guzi diferente dira, eta gaurkoa berriz beste partidutara igualatzen dian, eta guk eramaten du berriz. Askotan jokatu duzu Joritzen kontra, ez bakarrik hemen Antigon, beste pelotaleko askotan ere bai. Zer mozko kontrario da? Kontrario zaila, velozia asko ematen dio pilotari, eta badaki gaurre sufritza tokatuko ziula, biek gun mino golpez gehixio dira, eta beti defensa nahitzea badaki defensa nahitzea tokatuko ziula, baina horrekin torrika burun itxetik eta Atzelarien artekoa, nola ikusten duzu, Alduntzin eta Mariezkurnaren artekoa? Igual Mariezkurnak golpe gehixio do, minio frontoionetan Alduntzin badaki usten bai jokatzen duen, boleaz, reboteatzen da osongi moldatzen dena da, eta igual Mariezkurnak jo gehiago iken duen, minio pilota gehixio hori igual botzen jo, eta beste unetan bezala jokatzen duen biek, eta irabazet tokatzen zion. Bukatzeko Iker, pelotaleko asko ezagutzen dituzu, ez esatera Euskal Herriko dena, baina gegina bai, eta begira, zenba falta den hemen oraindik jaialdia hasteko, eta goizeko 8etarako jendea zaiz egoen sartzeko, hau da giroa dagoena. Antigo badakio, ni txiki da ganen izatzen du frontoia hau, finalatan da torri naiz, eta goiz torri bara izaten zen, ze beste kanpon gelditzen zinalekuik gabe, eta gaur ikusten da, 10 eta frontoia erdia milo gehiago bete eta giro hona egin da hor. Goizuetan da, laguna eta esan diezu, YouTube bidez partidua jarraitzeko aukera dagoela? Bai, badakite, linkare badute, eta asike, nik uste horreango dira YouTubeen behira. Entzun ditugu hitzak eta hasteko daude partidak, Iker Salaberria eta Alduntzin, Egiguren eta Mariezkurrena, hemen jendea pozik, animatzen, partidua hasi aurretik.
Orain dela minutu batzuk egindako elkarrizketa, Joritz Egigurenen hitzak entzungo ditugu. Finalistetako bat, nagusin mailan, Joritz Egiguren egunon. Egunon. Ilusio berezi antiogorako, ezta? Bai, egia esan gaurko askokin etorria, gaur jolastea polita izatea eta ilusio handikin bai. Ondo ezagutzen duzun torneoa, okerrez baldin banago 3. aldiz, lehenengo urtean gogoratzen naiz, finalera llegatuta zuk oporrak hartuta, baina erabakitzen nuen oporrak Greziara okerrez baldin banago zindoa zen, ura utzi, finalera etorri eta finalera irabazi. Gogoratzen zera ondo? Bai, orain dela 2 urte hoxe. Enun pentsatzen finala iritsiko gineanik eta familiakin oporrak hartuta dauden, da azkenen finala iritsi eta hoxe. Arreba eta atxarea juntzian eta ni hemen gehatu nintzen. Merez izan altzuen? Bai, merez izan zuen egia esan. Bai, irabazin genuen eta zea politia gehatu zitzaiten, egun hortakoa. Lehenengo urtean hori, bigarrenean gauzak oker joan ziren, lehenengoan etxera. Bai, bigarren urtean, etzian gauzak uste bezala atea, baina, torneo txarrari ez genuen nire, baina finalea ez ginen iritsi eta aurten, zemuz. Eta aurten asko sufrituz, azkenengo segundura arte aguantatuz, lortu zenute mintza finalen egotea eta mentza dute. Bai, ondo hasi ginen, geho, semifinaletako ligaxka pixka komplikatu intzitzen bigarren partidoakin, eta, azkenen irabazi genuen eta hemen gaude eta gaurkoa aprobetxatu barkoa. Txapeketa hontan, bitan jokatu duzue, Salaberri eta Aluntzinen kontra, biak galdu, bata 22 eta 21, bestea 22 eta 9. Aurreko 2 partidua zerbaitetarako balio dute, gaurkorako? Bai, lehenengo partidua oso nahi genula iruditzen zait, eta, hoi daukaula etorri geha, behintzat, kontraitea posible deula, burun daukau, eta, bigarrena azteko moko partidua izan zen, ez genuen bate ondo jolastu, eta lehenengoakin burun, bai, gerra emateko gokin etorri geha, oseak, zeateatzean. Zer pasatuko da gaur? Dena emango duela behintzat, eta geho ikusi behar, baina bai, ondo etorri geha, inungo problemaik ez daukau, eta saiatu behintzat ingo geha, eta, zemuz bateatzean. Askotan jokatu duzu Salaberriaren kontra, aurten asko lehen ere bai, zer moduzko kontrari izango duzu horreko kadroetan? Kontrario guzti txarra eta aure txarra, eta asko jokatzen pelotarioa, defenditu asko iteuke atakature bai, oso pelotario hona da, baina, beha ire, tanto itea badaola pentsatze, eta gero atzelariare asko laguntzei dota. Zaila, baina, imposibleik ez da, oseak. Hori izan behar nizun Joritz, atzelarien artekoa nola ikusten duzu, Mariez Kurren eta Alduntzinen artekoa? Ikerrek nire atzelarik asko jokatzeu, kriston golpe hauka eta dominatu iruditzen zait behakin gola, baina bestea frontoi hontan oso, lan asko iteu, ez du ez da pelota galdutzat ematen, eta hortxe, zaila. Atzen, ingo dut, agu pazientzia asko egin galdu gabe balin badode, nik uste, tanto kateatzeko modua badaola. Zer mozko materiala daukazu txapelketan? Oaingoz ona, gaurtzen muzkoa jartzeuen, Oaingoz asmatuen ikuste, guri pixka biziak omen izaigu, eta gaur ze muzkoa da. Beste gauzatxo bat eta bukatzeko, Joritz, hemen jaialdia 11etan hasten da, baina goizeko 8 zegoen jendea sartu zai, 9 utzi zai jendeari, lehenengoa sartzen, baina hau da giroa, larun bat goitz baten, Bai, hau jendeagokin etortzea egun ontako, eta ikustea, 9 etorri, eta uste nun etzala inorrengo, eta iaia erdibeteta, oseak, guztua, hola jokatzea guztua mateu. Eskerri asko, Joritz, suerte. Suerte. Eta banan aurkeztuko dizkizuegu nagusien mailako finalean, bi bikote hariko dira elkarren lehian, Elastiko Gorriz, Binapar alde batetik, Goizuetako umore ona elkarteko Iker Salaberria 20 urteko pilotaria, Ez da umore honakoa, erreka taldekoa. Eta berarekin batera, Aitor Alduntzin Iruindarra Zugarralde elkartekoa 23 urteko pilotaria. Aurrez aurre berriz, Elastiko Urdinez, alde batetik Tolosako Ioritz Egiguren Zazpe Iturri elkarteko 22 urteko pilotaria. Eta berarekin batera hariko dena, Berriozarko Iker Mariezkurrena, Donestebeko Herrika elkarteko Berriozardarra. Kaso honetan ere, epaile lanetan, Mikel Arroyo eta Mikel Txoperena
ariko dira. Eta sakea nork egin erabakitzeko Leon Castilloa Julen Martijak botako du, beraz, Julen, nahi duzunean. Sakea urdin. Txapa botadu oaingo honetan, Julen Martija azpeko pilotari profesionala izan da. Salaberria alduntzin egigure maizkurena, sakea urdin atera da. Zuek, zein ikusten duzue nagusietan txapeldun, komentarioetan jarri dezakezue, bai Salaberria alduntzin, bai Joritze gure maizkurena. Irakurriko dizuegu eta bueno, haze Iñaki, urdin atera da, txapa, ea Joritzek sakakin azten da bere doaiak erakusten, Bai, oso pelota bizila da, bizi den pelota ezkerra oso nadaka, bueno, nik uste eta gaurko untan probetxo gehiago atatzen nik uste gehiago atatzen behar dituela ezkerra horri, bizitazen horri. Hemen txapelketa honetan asko ikusi du botez jolasten, lan asko eginda eta airez igual dezio hain beste sartzen ikusi ez, tolo sarraro. Bai, igual atzala ja oso jotzaile dalako eta oike... Bueno, baina airez... Azira oso, bai. Joritzek. Bueno, esan duen bezala, esan zuek zein ikuste zuen nagusietan txapeldun. Gorritz Salaberria eta alduntzen ditugu, urdinez Joritze guren Damariez kurrena. Lehenengo tantoa urdina izan da, Joritze guren Damariez kurrena. Txapelketa honetan aurtengo edizian bi aldiz ikusi ditugu bikote hauek. Lehian, lehenengoan 22 Salaberria eta alduntzinentzat, hoi finala ordenetan, final aurrekoetan ere, Salaberria eta alduntzinentzat izan da partida, baina hoi 29 da zuten, nabarmen. Hemen hasieran urdinak. Hasi dira, irabazten bat eta huts, alduntzin boleaz. Joritze guren, zeratuz. Alduntzinek, izkat zabaldu. Maiz kurrena. Alduntzin, pilota gentzen. Kurrena eskudiz, frenatu inda pixkat. Alduntzinak atzetik aurrea. Ongi maiz kurrena. Pilotaka ezkerrez, legutxarretik, argi bote Jorit, txokoan jokaldia, Salaberria hortik atera. Eutxi marizkona. Alduntzin. Aldio. Ezkerrena. Salaberria sartu. Atzeratuekin. Atzeratu egurenek. Alduntzin. Ea marizkorrena. Atzeratu. Alduntzin. Ezkerrez jarri da. Ea alduntzin, ea mandu. Atzera, ikerrez. Eta frenatu, ongi alduntzin eskuinez. Ezkerrez horri bere, tanto luzea da. Atera da Jorit. Atzera. Ongi alduntzin atzetik. Ea Iker. Ez, sartu da, baina erke atera du. Ea Jorit, botez, honek atzera berri bere. Botez alduntzin. Pasatzen utzi, maizkurena atu estatu ezkerrez. Salaberria atera. Zeinu. Maizkurena imoz. Salaberria. Hortze Iker. Ongi. Ezkerrez. Joritze guren, botez berri bere. Nahi txokoan. Eutzi Ikerrek. Berriz ere txokoan, hortzea Iker. Jorit, atzera zota manoz. Alduntzin. Ikerrek eskatu. Goleaz alduntzin bostetik. Ezin! Haze tanto luzea, borrokatua. Eta ikusten ari ginen, pilota hau urdinek atea dute, eta ez dugu oso material biztia ikusten ari. Eta pelota urdinak ateatzeko, ematen du testuan ez daula oso pilota eskrik, ez? Uste partidu luzi ikusiko daula, martzontan pelotonekin ezin du
Marizkurrena dominu hain erresa, eta alduntzen den pelotonek denbu asko nahituko pelota galdu gabe. Hala, eta emateu fisikoa bai, hor txeon gala ez, zain gogorra eta... Bai. Hoi printzipioz bikote gorrian alde, ez, izango zen. Bai. Baina, bueno, ikusiko dugu. Marizkurrena ezkerrez. Salaberria. Zatu du. Ezkerretik, ezkerrez, Joritz Laurain atera. Pizka egatu zaio pilota. Baina moldatu, Marizkurrena jozteko daka. Eta teiatura junto aio, Marizkurrenari, ezkerkada latza zamba. Toki ja falta, ezkerkada eharra joko du Marizkurrena, pelota ez dakit. Hor beno gehiago espalima dago. Horregatik. Zail, oso zail. Urdinek ateatzeko pilota hori. Ea, oain gorrik ze ateatze duen. Arezatu, Marizkurrenak. Igualtxua, ez? Igualtxua pilota. Frontixen gratuitea, ez? Bai. Igualtxua, bai. Jokatzeko edarra, beno rebotea iritsi zinen dabiltza. Aurretik eta Marizkurrenak pelota emate jo, horrezto dudik. Jota doa, baina. Jota doa, beno eta rebotea iritsi zinik. Hor txalduntzen, pelotean bihatzelariak. Ingi. Ezkerrez, Iker. Zadarria sartu, gantxoa. Horizek atzeratu. Ongan ditzen, alturarekin. Alturan zeitik. Zadarria zetaban sartu. Barrura, legutxarrera, ondo aldutzen. Joritz, zuiziz gozatu. Eskazo aldu, eta aldutzen korrik egin bihar. Ongi Marizkurrena, Zadarria Laurain atera. Zeratu, botez jarri Iker, roboteko zulotik, ezin! Ongi atzeratu hain Salaberriak, pilota hau, da... Horratzetik pixkat... Salaberria eredore konpetatu du beste pixkat, eta aurten izkubilekin beste txizpada baka, Honek zerren jodu, eta bizi atadu pelota, eta hortxe jodu, eta pelota zaila jarri du, ez? Hortxe izatezan, bere debuta iteko, ez? Izatezan, ez dekala kolpe gehiagirik, baina ikusten da, esan dezun bezala, ez? Aurten kolpe hori hartu dula. Eta nik nabarmen dukan nukena bai, eta oain egin duna Ikerrek. Erasokorragoa ikuste jot, aurten, hori esatezuna eskubi horrekin txispa jo, baina ebai ikasi du erasokorragoa izaten, ez? Lehen defentsan da oso ondo, baina airera juten da, eta... Eta gero horrek, eskubi horrekin txispa horrekin pelota atzeo jartzen dut, orduan, gehiago bihartzeu atzala jare biztia. Orduan aukera gehiago azkabeak. Nik ikusten, hauen hori espalima du, nik oso zaila ikusten dut urreinei partidu. Urreinei, ez? Material honekin da... Alau dabi, bain Marizkurrenan akatxe nabarmena, ezkerrez. Zera du, sakeluztea, paretetik atea, eutxi Ikerrek. Horre atzikoan Iker, baino. Ikerrek, Salaberriak, jokaldi horrekin konfiantza handia daka. Hor txoko añakua, eten. Txapara joan zaio. Hain mutila ondila Marizkurrena, hain mutila ondila da, oso ondo jutea txokoa, Eta oso ondo junta, oso ondo kubritzu, eta gainetik makurtu ere oso ondo iten da, Doaina baska, zate gara, golako mututuzka hauna horregun asko. Muitu bar da, hori, Ata du Joritzek, Zadarria. Marizkurrena, zetik aurrea jun. Egin botez. Atera du. Joritzek atzeratu. Engancha Joritzek. Zadarria, Marizkurrena, zeta manos. Erki atzeratu. Ez du, lurren ez du enizte. Lurren ez du ez. Ondo ezkerrez, kalduntzin. Ongi kolokatua. Bada Salaberria, bipaleta efektu handiakin. Nola, atera zaion pilota. Bikaina. Goizu eta Rori. 5 eta 3. Iker eta Itorra laburretik. 3 egindako Salaberriak.
Este bukera, defentzia dago bukeran, aurrela ditan Salaberriak lehenu bukatzen du. Da bestiek gehiago kostatzen zailo, eta partidu hortik jungoala ematxo du, bestiak golpe gehiago dake, beno nik uste pelotonekin ez dara homusten abarmenduko joero eta orduan bukera Salaberriak baina arte bentzet aukera duenean ondo bukatu dute. Bai, oaingoz, bai. Erro tengo dutik, Iker, sartu du. Ea Salaberria. Leku oso txarrera, paletakin, naita. Atzala ja, otornalaka. Ikusi dio, ez? Airera zetorrela eta geho dauratu Iker Salaberria. Aste honetako albistea izan dela. Azaroa bigarren asten, Asperekin debuta egingo du. 20 urte, Ikerrek. Da, ibilbide latza egin du afizionatu mailan, 2 urte hauetan. Da, nik uste aukera, merezitako aukera, Ikerrena. Ondo, Luntzin antzetik. Natzurena, pilota jo. Iku zatu, eguren botez. Ea Luntzin. Jorit, Keinu. Natzurena, jarrita. Ongeitor. Mandio, eskudik jartzeko aukera, Aluntzinek. Zelatu du, Aizkurrenak. Jorit, Keinu. Aluntzin botez berriro. Baina etorri, baina eraman. Antzabaldu, bizitasun handiz. Ongi Iker, baina pilota sartu barruan. Bipareta. Txokoan, oso altua, Salaberria gatzera, ezker bolea, Mario Ezkurrena, txokoan, hortxe da Mario Ezkurrena, eta derki atzeratu gaina. Aluntzin. Jorit, bera bipareta, zer askorikin, barrura, hortxe pixka kostatu inda Aluntzin, baina Mario Ezkurrenak paso. Atzeratu gain, Aitorrek, eraman. Zetik aurre Ikerrek, moztu, hortzea Mario Ezkurrena. Aluntzin, zera du pilota. Zerrez, hanketara, Eitzi Salaberriak, atzera Joritzek. Ezkerra idez, hortzea Iker. Endio, zauta manos. Joritz, botez, ezkerrez, Salaberria Keinu. Mandioi, ongi goleaz. Iker. Zeratu, Salaberria, Mario Ezkurrena botez. Ezkerrez Aluntzin. Eta politia da. Saluzatu eta ederki. Ea baina ezkerrez. Sendo. Zetanko hor bat. Hortxe. Eramandu. Komeriak izan ditu baina eraman. Atzera Salaberriak. Eta gainetik pasa. Bizi, Bai. Da ikusten dio. Hor aurrera datorrela eta ederki ikusteu nola bota atzera, ez? Da gaina nola botatzen, ezker paretan itxotxia doa. Da ez da errexoi pasatzia, Gaina goitik, dakan alturak egin, horregatik. Baina egigurenek ezartu beharko eta zeo zerriten hasi beharko du, ez da beti botea jotzen zetik, gero, honekin ez da nolako minu egiten, da atzalaian, Salaberrien atzalaia oso da. Zile gaida jokatzen, tantu galdu gabe, pelota ondo muitzen, astintzen, ondo astintzen, da... Da 8 eta 3. Da, bitu. Denboa eskatute gorriek. Salaberria eta Aluntzin. 8 eta 3. Hortxe, hainoak ikuste ditu, entzun hobeto esan da. Eta ikusi dezakezuenez, jende desente, Joritze urenen jarraitzailea gehien bat. Da, lehenengo urtez, larun bata, finala, eta nik uste, pilotalekoa lepoz beteta, dakadula, eta nik uste, politia gala, larun batean jartzea finala, Bai, uste egit, beak egin beharko balorazioa, beno... Nik uste ikanti hemen digo, logeto esango litzakela.
Bueno, gorriek hartu dute tartea, ikusten ari geha tantua behaien alde, baina, bueno, esan zuen iritzia irakurtzeko desiotan gaude, eta esan nor uste zuen, ze bikote aterakoen hemen txapeldun. Salaberria eta Luntzin Gorriz, Mariz Gurena eta Egi Guren, urdinez, Salaberria nakatxa ikusi gogain, da Joritz Egi Gurenen jarraitzaileak sutxu. Bai, humore honekin etorri dira eta guilatatzeko bentzeit humorik itzaile parte. Haue gaina, Diario Baskoko finala bai jolastu zuen Joritz Egi Guren zarautzen, eta launak gabe etorri zean da buiaka eta erra. Amente politxa jartziete ez, kontoi bai. Gatzen dikura beti errespetuakin. Bai, errespetuakin, hori da. Jokatzen ari nian txilikon, da gio kantu bukatzen nian, orduan, bueno. Bakarrik animatu, aurkaria ieterrez esan, da zureari animatu. Errespetuakin, hori da gure kirola, ez? Bai. Atzeratu Joritzek, errebote ingurutik, sartu, eutxo aitorrak. Erra, Joritz. Hortxe biparita egiteko intentzio, baina azkenean barrua eta Salaberria jarrapatzea horrez da bate erresa, Gaur da agresibitate geixi jokatzen egin. Behar du, ez? Behar du. Eta peloto egiten da ez da jota atzien ingurio tantu ezin da, eta orduan inbierdu behak erabakiak hartu eta saiatu bintzet tantu egiten. Bost da 8. Pero Guren ongi alintzen. Ezkunan esia joz. Ez alintzen minatzetik. Hona eman dira alintzinek. Erroten gurutik. Ongi merezkurrena. Pelotean bihatzela di Nafarrak. Sartu zaio. Eta gorta Marizkurrenari. Bete honetan, alduntzin eta Marizkurrena ja lau galdutako baditu, Bai. Golpea da gano galdure gehitxo. Pelota erresa galtzen da, ez da esango dut. Bihartutako batzu galdu ditu, bueno, haigeztia erresak. Keño Gurenek, Marizkurrenari gainera etorri. Zabarrea. Zafatzeko pilota. Apura esente. Ezkera zarta da. Hor jota zizoan. Eguren. Zer egin. Zabarria. Ea bote Iker. Nekatzera. Hola jarriko da beste Iker. Agertu. Antzo da. Balantzan Eguren. Nekatzera du. Ea lintzin. Eta aquí, Marizkurrena denbora eta Zabarria txokoan, Eguren, bera, Bukaldia txokoan ere. Ea Iker. Mandiolatza. Ongi, bolea. Naku bat zale. Marizkurrena erne. Guzti azpitik, alintzinez. Jo, eman. Zabarria. Zera, zera ere Marizkurrena. Zabarria berriro ere, Zabaldu, oleaz, Zeratu, Marizkurrena botez, eraman. Handizi, azpitik, Euzki Joritzek, Gantxoa, Kampoa. Oso ondo goitu berakoa, guritzatua, Kampoa. Kampoa, bai. Oso ondo dominatu du tantua, beno azkeneko erremateoi kanpo juntza jo. 6 da bederatzi. Joritz ateatzeko prest. Bala Eguren. Badu, eta baino Salaberria. Gozatu Marizkurrena. Zeitik aluntzin. Natura jaurekin. Aurretik atera, zintzia denbora euki. Baina ezkerrez. Salaberria. Zegoan. Zera da Joritz hortik.
Gatu da pilota, zabaldu Aluntzinek. Ongi. Gatu baina biparetatea. Aitor. Zabaldu, nahita. Aitorna. Jarri da. Atera, Aluntzinek. Aitorna bizi. Aluntzik. Antzugarrekin. Baita ere marezu dena. Baitoan. Norbainor. Zea aurrela bizartukoen. Honaran dio, marezu da. Zilloritzek. Ongi. Anzartu jarik. Aluntzik erne eskatuz. Zareak atzeratu. Zea marezu dena, zabaldu. Aluntzik, moztu, baitetik atea, dutze bipareta, atera zalarria, paretakin, zalarria, atera, atera nagotez, ongi. Aluntzik, zinain, atera garrea, azetanzo borrokatu bat, atxelaria Norbainor kanto honetan. Eta Maritzurenak kale. Garren aia. Utxegin duena. Aluntzin atzetik gehiago ematen du. Kolpez Maritzuren aio, baina Aluntzin... Garantia bada. Garantia bada. Kubritu ondo iteo, beti ondo kolokatu bado, pelota ez du entregatzen, ez du joko hartzeko hemen beti laugarren bosgarren kuadruan, da hortik zaila da. Karo, hortik bihartze bali madu, Barizko Rondan bezala, hunda ematea, pero, karo, oso goiko zarea, ez? Pelota oso hona zan baino, zindu dominatu bestela, dominatzen oso gutxi, orduan eta pelotak ez du laguntzen, hortako orduan zaila daka. Da partida honetan, errebote bakarra ikusi dugu, ez? Da aurrekoan, imagina dutzen bat jo dituzten, da ebengoan materiala askotzen motelagoa. Bai. Lana derrigorretzin beharrekoa. Hoi da. Eta gian hoi bikote gorriantzat hobea, ez? Bai. Hobea. Nik uste garante gehixio ematu bela, seguridadialtik garante gehixio ematu, ez? Ezaten bezala, aldutzinek kubritu ondo, galdu gutxi, eta joreo desente, eta beti ondo kolokatuta, aurrela jentzate segurantza ondila da. Askatu egorri katxen aldia, badaude kantxan lauak, eta badoa, Iker Salaberria. Eta du, eguren boleaz. Zabaldu, Aluntzinek, atera du, Aitorrek, izan bate erreza. Azera Joritzek, azera Airez, botez, tokaldia txokoan, erren Salaberria. Mandio Marizkorenak, errebotea, eta Aluntzinek, eutxe. Ipareta egin nahi baino, zailatea, Salaberria, erren Marizkorenak, beste errebote bat, eta hau, ederkin, esaten eginan, errebote bakarra ikusi behula, eta Marizkorenak tanto bereinan bi errebote. Igual pelota jokatzailean behotzen igual aida, eta sali da frontizitik lehen hori aurreko partidu handi beste pelota bati hori pasazaio. Jo sali da gehiago hartu, bote handizio bat eta sali da ere gehiago, eta honek emateu oain... Bote altu gara zela, ez? Bai. Zazpi eta mar. Euren. Eta Joritz. Zalduntzen, sake. Zaten ginean pixkat Joritz sake horrekin bariatu dezakela eta abitu. Bat zabalea eta lortu. 8 eta 10. Ezko baina asko zabaltzat hemen, Lutxizamar zabalduzko pelota frontuiak epixak egitiatzeu eta mina ondo egiten da, ez? Eta garta aurrela ja ikendu egiten dituzu, eta pasak egoain pasek ez da gotaen falta da, eta horrek epixkat moztut zaitu, ez? Luzeatatzi horrek. Pelotea nahiko oker, Salaberria zotamana, latza, rebotea doa, eta sartu ere. Zake restuan. Errebote, bai.
Eta esaten ginena, ez? Pelota bote handiagoa hartzen, da errebotean baino errexo. Bai, nik uste. Da pilota berekin jarraituko, Salaberria eta Alontzin. 11-8. Bikerrek. Azkena. Mandi Alontzin. Mandi. Alontzin ezkerrez. Bikerdin. Maezurna. Berit, sartu, gantzoa. Zuzatu, Salaberria gatzera. Maezurna. Ezkerrez, Aitor. Paretan jo. Erkin Maezurna atzetik. Ezki Joritzek. Antzuarekin, Maezurna. Eman dio. Bat egozatu, eta tantoa. Utsa eta tanto. Hori ere atatu zaio. Hori ere, sendo atzetik, utsa galante eman da. Txago zabalea. Tanto. 12-8. Bai. Partidu de falta zailo oso zer, ez? Bai. Antxoa, Egitek Jeraman, Alontzine katzera, Eskuñez, Ea norta arrimatuko dugun, Salaberria, Lautik, katzera, eta ze? Buelta eman du, Bazagit. Aire zematea zijoan Mariezkurrena. Bai. Aluntzinak ez dira ikusi, Aluntzin geldi zeon hor. Bai. Eska muitu ginda eta orduan, Altza du Mariezkurrena. Aluntzin. Altzera. Bolea Mariezkurrena. Salaberria. Hone, zabaldu, leko sutxarrera. Eutxitarra. Badago eutxitarra. Nakua. Erren Joritz. Bizioa, honga dintzen. Ezuen. Zera da paretetik. Zabaldu. Manda da. Pareta frenatu, Alontzin negora egin. Ez epidetaga latz bat. Zeko txarrera, reboteatu. Mariezkurroan eskinka da. 9-12. Bai. Hemen pilotanekin, partidua bere saltxo baten ere sartzen, ez? Sartzen da, Egurte eta aurria pixka falta da sartzen, ez? Zeneke pelotu asko egia eta tanto gehien adien benula, azkean atzian bukatu eta... Salaberriak ala ere 6 bukatutako baitu. Bai. Atera du Joritzek. Bada Iker. Mariezurrena, zerga alatza. Lekuakin, Aluntzin. Zabaldu zaio pixkat. Honga Aluntzin. Sendo atzetik. Eko gozatu. Garra epizka gainera. Atera. Aluntzin. Horrela zeratu. Aluntzin. Beti golea. Iker. Itzi ba. Eutxi Mariezkurrena. Atera. Goleaz. Gora! Eta Salaberrian eskinka baiek eman da doaz, Bizitasun hori leheno komentatu duguna, nabarmentzen zailo, botea leheno airetan bete razagin jokatzen, da defensa hona, eta bazailo, guain ikusi zailo beste txizpa batekin, Badago izetarra. Joritzek, bai, sartu da, usta, baina. Muntzinetu bat egozatu. Joritzek, legaldeine, baina. Txapara.
Badoaz, pixkanaka gorriak. Galdutakotan, Salaberriak 3 galdu ditu. Danak erasoan izan dira. Eta Urdina berriz 6 galdutakoa dituzte. Salaberriak jokaldia zalen. Baina zera. Ezker goleaz. Maezturena. Ea alduntzen. Mandio, paletak ingoa. Eutxu! Azte pio eta jaso den. Entzugan. Eta biak iritsi dira. Baina intentsitateak inkoaz, bai aurrelaria eta bai atzelaria eta zaila izatea, ez? Bai. Hoi normalen atzelariak agindu beharrekoa da, baina... Bai, bidea batea jundia eta hor azkenian tokitik iztezaten da azkar junbiezu eta... Horitz bera pentsatu zazte pilotak eraman dituen atzelarik, nik zerbait din behar dut, eta hor jun bartzea, ez? Da maus abeatzi, borrik badoaz, Ea Marizurrena. Almentzin. Zubarekin. Eskubiz. Alzore atzetik. Pelote ban. Etan jarraitzu biatzularik. Ozta osatua, jorizatera. Honek ere atzeratu. Zatukoa, inakoa, atzea iker. Nahi dupaleta, intetara. Golea barrura, bizia, eta tanto! Zazpi tantoko aldea. Berriak. Pizkanaka ikusten da, tantua aldate beroitzen diela, Naiz tantua pelotu zoan berdintxo ibili, azkeneko zati hortan bukeera azteanean beti alde bate eroitzen dira, ez? Aluntzin sendo atzetik, baina aurrian diferentzia, ez? Salaberria hor... Bukatzeko garatian hor ikuste aldia. Joritz Kamuntxez hor bukatzeko garaian ez dago hain fin, ez? Ez. Aluntzin, gure zaila. Jarriko atera dugu, maizturnak. Ezker bikain horrekin. Egituren. Maizturnak zeitik. Handi datorri. Salaberria sartu, gurutzatu, eta arte gaintza bajo duen, goizu eta bat. Bai. Txenda utzita. 10 bai dugu batu. Bai. Ikerra, Salaberria. Bai. Jorizek 3 bakarrik. Bai. 10 eta aldea ikuste da pelotonekin atzien ezin dela utzi, partidu ezin da utzi. Orduan aukera kanean honek asko zelenu bukatzen du bestin aldien. Da horre egindakotan igual ikusten nahi gara diferentzia. Salaberria 10 egin, Eurenek 3, besteik ez, da atzene bai, alduntzinek ez du bate galdu, eta Marizurrenak 5. Zaitu beste bat. Salaberria eta Aluntzin partidua bere... Ez palima hobe etzitzen, ikustu bezin duela partidua... Urtinak, ez? Nigula hartu, pixkate ezin deta nik uste burua pixka makurtu otuen. Ikusiko dago. Ateago Salaberriak. Eguren, kendu. Handuna ez duena. Botuz jarri gara Aluntzin. Gainera, baino. Kampoa da. Aurreneko galtzen, pelota. Izudena. Eta Marizurrena anai gazteak, denbora eskatu. Bai. Eta 10-18 lan oso zaiak. Bai. Eta kantxan egia esan ez da ikusten horrela buelta emateko... Ez gaitezen Egurenek pausu oso handi bat eman beharko duke, ez? Partidan... Bai, bukera eta bestiak material honekin ezin duen, nabarmen ez du menderatzen atzian, orduan aukerak ez ditu asko egukiko, eta orduan dakanak aprobetxetu behar du. Salaberria egiten ari dana, ez? Dakananean
Baina, ere Salaberria eta Alduntzin defentsa... Bai. Ikiarriak gate, eta Salaberria horretik hankagoa ditu, eta... Oso pareja kompletu egiten du, kompensatu bat, kurritu, galdu gutxi, eta, karo, azken finean, da, aukera gazonean egiten belen duzu, nabarmentzen da, markadorian, ez? Bai. Da, bain dela 2 egun, Salaberria Zemaiko dinastia txabelketan txapeldun atea zen, beha Altutzarra Errioxarrakin, Kanabal eta arbitru naurka, eta Salaberria Ikiarri jolarzuzun partido, eta bita 8 o 6 eta ditu hain txebertan ez da. Eta aurren, Kanabal nahizun modu eukizun, da Kanabal Nafarrai hor aurren irabaztea Ikiarri da, eta Kanabal defentsa hundia daga. Eta Salaberria jokoak egin dabe, denbora asko darama jokoak egin, eta hortxe bere saltoak ozen eta. Txispa geixi horrekin zulo gehiago irikitzeu, eta orduan bukatzeko aukera geixi ematuzken. Zeratu Ebiurrenek, Alduntzin. Alduntzin atzetik, oso sendo abil. Zena pixka gainera etorri. Baina ezkerrez. Garen eteinu. Zena ezin gozatu guztiz, baina zaila da. Jorit, honek atzeratu, kanpora. Ideia ezan bate txarra ez, baina. Ez, idea hona zamen, no ez dugu. Zabalegi eta frontuzen erdi pariantzan da orduan kanpo hauntza joan. Meretzita amar. Hautzita dago partidu ja. Joritek, Salaberriak, Zabaldu, bizti, hanketara, ongi Jorit. Aukera Salaberriak, hankera, eta bana, gora. Hogei eta amar. Salaberriak haintzeu guain, momentu bontan Salaberriak mutxitu, bilak area tondea eta orduan. Bai. Oizu eta arraen sakea. Maiztunak, oso, txokoan. Eutxi Joritek, gantxoa. Eta ikitutxi bai, baina ezin goian jarri. Urdeina kontra esto zerzatik, haidi oain ikusi du nola, atzea, Zabalea eta Marizkurren nola jundana pelota iritsi da, eta haidi ezaiatzen, Salaberriak haintzen du momentu montan pelota mugitzen oso ondo ahi da, eta nabarmentzen da. Da, 21-10, Salaberrian azkeneko sakea ikusiko dugu, Txaloak, Antiboko pilotarekoan, atera dugu, Maizkurrena. Antxoa, zuzitatu, eguren horrutzi. Maizkurrena atera behar. Antxoa, hortzia Jorit, honek atera. Ea Maizkurrena. Eman dio, latza, ezkerrez. Eutzu goleaz. Ea Jorit txarra horren zerbait egiteko. Bipareta. Eutzi Salaberria gaiztotu eta tanto. Iker Salaberria eta Aitor Alduntzin. Atera dira Antiboko txapelketan txapeldun 22 eta 10 irabaziete Joritze guren da Iker Maizkurrenari nekin. Irabazietela 22 eta 10 da, bueno, nagusi ez? Nagusi izan dira da... Zeitu ikusi materiala honekin jokatzeko... Ikusi egu hoi... Gainea, eguren da Maizkurrenak atea ute pilota hori da ikusi gaztea raroa ez, pilota honekin hauek horretik oso zaila eta da bitartea ez, markadorean ikusi da. Eta orduan atzian espalin maizu ondo dominatzen eta ezinean dominientu hibili da, orduan ikusi dut zeitu azkenia pixkanaka Salaberria jokuan sartzen hasian moduan zeitun nausitasuna erakutsi du. Bai, eta Alduntzin gainea sendo oso atzetik, lekuakin, ezkerre eskuin, eskubiz batez ez, altura, medio frontiz, pelota mugitzen. Txapelketa guztin, oloxe ikusi du. Oloxe ikusi du, pelota zailak eaman, kubritu,
hor lan gogorra egin eta oso ondo. Esan dezu gaina bikote oso konpentsatu bat zala, eta bueno, aurrelaria Iñaki Elortzan mikrofonan dugu, Iker Salaberria, azaroan Asperekin debuta egingo duen aurrelaria, eta ja Iñaki Elortzaren mikrofonan dugu. Bai. Guain nola da gauza? Aitorrek oso ongi jokatu du, nik aurren asmatu dut pilota batzu eta konfiantza hartu dut, eta oso pozik irabazita eta aurrera guan. Ostegunean Zumaian, gaur hemen, hau da hau, 19 urteari amaiera ematea, hau da hau, 20 urtei azera ematea. Aste oso polokia tokatu zit, astelenetik hasita, gero ostegunen irabazirun, eta gaur ginda jarri ditu eta oso pozik. Gaur aspeko burua, Fernando Bidartere hemen zen, gustora galdituko zen, ezta? Pentsatzu baietz, ez nahiko ongi jokatu bala, hemen indu, minio gero baki unon in behar duen, goian in behar da, eta zer moz joten zion bide hori. Eskerrik asko eta zorionak. Aitor Alduntzi, zorionak. Eskerrik asko. Gustora, ezta? Bai, oso gustoa, bai. Olako txapelketa baten irabaztea, ez da egunero lortzen. Hiru aldiz jokatu duzu pareja honen kontra, sekreto gutxi dago zuen artean, baina gaur ere oso ondo. Azkenengo partien 22 eta 9, gaur ere 22 eta 10. Neurri ondo hartu diozue. Nahi txaplaketako lehenean justu ibili zineten. Bai. Akaso lehenengo partidun pilota gutxio zeon eta pareja honek ez badiru dire pilota gutxiokin min gehiago ikendola uste dut. Eta gu bizikin bai igual ni boleakin o pareja gehiago ikendu, defenditu gehiago ikendu eta uste torre ondela pixkoat klabea. Tantoa sartzea zaila dela gure kontra. Lehenengo partean egon da borroka ez da, Aitor, baina bukaeran ondo nagusitu zerate. Bai, hasierako parteen nervio asko ondu die, nik uste bi parejan aldetik. Eta, gero nola batea bestea guretza joan da tantoa, Ikerrek ikearrizko partidu egin do, tanto asko bukatu ditu eta ni berari laguntzen, eusten, alture hartzen saiatzen, tantoa luzatzen eta hortan ibili naiz, ez? Eta uste horre ondu dela asuntoa. Eskerrik asko, eta zerenak Aitor. Eskerrik asko zuri. Esango dizuet, nekani hartzain. Gorkan atxiliondo. Entzun ditugu Salaberria eta Alduntzinen deklarazioak, Iñaki Elortzaren mikrofonotik. Da txapeldunak, Miren Larrarte, emakumezkoen lauterdian, Aitor Zabala eta Andoni Gaskue promesi mailan, eta Iker Salaberria eta Aitor Alduntzin nagusien mailan. Antigoko txapelketa larun batez izan dugu, partida politxak, ez? Nei batez ere gehien gustatu zaitena promesa mailakoa izan da, ez? Bai. Promesa mailakoa, partido gogorra eta ondo jokatu ba. Azkeneko hau ikusi dugu ez hasieratik partido gogorra jun lezakela, pero azkenia partido horretik aurrea Salaberria jokuen sartu da eta partidu aixa eman duen. Nik uste finala ordenetako material hoi Salaberria Alduntzin egure Mariezkurrenan artekoa 22-21 izan zan hori, material pixka gehiago zehola eta partida ikearria ikusten nola, ez? Bai, orduan da Mariezkurrena gehiago haitzezun da, orduan haintzezunean hori ze errexo sartzezan da partidu bat nibilatu bat gozeon, pero claro, gaurko pelotoekin ezintzun dominatu hain errez.
Marizkorrenak, eta orduan aurrian bukatzeko garaian diferentzia handia dago. Da gero biharren zatian, ez? Goizuetarrak hartu du bere... esaten egian, erasokortasun hori gora eraman dio. Berak doai ikararriak izan ditu beti, baina aurten eskubiak inda esan dugu, eta erasokortasun hori ere nabarmendu du gehiago. Salto txiki bat egin du gora egin du, eta esan duzu, txisparekin gehiago egin orduan, nik uste salto disentia egin dula, eta horrek partua erditik aurrea demostratu du besti ebeno gehiago dara. Da alduntzin egatitze esan, emate du da pilotari bat, hortxe, eman iteguna, baina nik uste aurrelari guztik bere bezalako atzelari bat nahiko luketela duki, ez? Bai, normalki beti ondo jo, galdu gutxi iteguna eta kubritu deiteguna, seguru antziet ematen dut, zu askotan aurrela jazartetan enteratu igual egiten dut, eta baki konfintza ole matzala jagin, horrek kubrituko zeak, ez? Orduan, holako isilik, nik uste kriston txapelketa egin dula. Nik egia esan, alduntzini ikuste jot, badaka jokua goa igotzeko, baina, Mateu enpresek ez dutela gu bezala ikusten, alduntzini ez dutela, haindik pilotari gaztea da, haindik asko ikasteko badaka, baina hau elite mailan urte desente bara mazki, ez, alduntzinek da... Lo que pasa es que, claro, ya hoy tirurteko, hoy talauko, ya zarra dia ya, veterano de Mateu, exactamente, veterano de Mateu, eta, claro, hoi urtekoa, emeretxe urtekoa pasatzen du, eta, bueno, honi irabazi, honi aizira ez maio, orduan bestiare zeo zer bada. Hoi da. No, nire ezin bertzen, jotik uste ezin dilele irabazi. Eta gero, urdinetatik, Iker Marizkurrena, baindik baiko enpresakin hor prekontratua, daka, entrenatzen ari da behaiekin. Hau, mutila hau lesio asko ez izan ditu bi eskutatik, operazioak ebai. Eta, hain pixkanaka, ematen nahi da, haidala bere doaiak berriro ere erakusten, bi eskutatik pilota bizi, ez dakit, emateu tako gutxi jartzuela, porque pilota hola ateatzeko, ez? Tako asko ez dukiko ez jarrita. Mutila ondila da altu ez errezkubi, eta eskerrare oso ona daka, oso ondo guteako gurritzataua, eta nik uste konfientza homoste denboan geldik ondakeo berrize, lehenkoko formata konfientza, sobre todo, hartzia koste egiten da. Eta, haidala emateun, zatek hemen demostratu partidu batzutan demostratu, bestiai bino golpe gehixioko atzala jadala, Batez ezker horrekin, magikoa, ezker hori oso gutxitan ikustean ezker bat, ikearri ematen jo. Ematen dio, naturala bestela, ez? Naturala, ateatu zaio eskutik. Naturala, Beak uste emateu konfientza gehiago dakala ezkerragen eskubiak imenu, junta da, beste konfientza hori junta, junta, jortzea pelota eta, aber, suerte bizkada, zatek, lehen komentatu duna atzalaiak asko daude, eskutatik, honek, ondo onbazan eusko aspaldi onbiertzun, aspaldi onbiertzun urte bete loko zea, golpi horrekin, oain golpia bilatze da, profesional esateko, eta golpik espaldi maz batzitik ez da gazu pasatzen. Ala izatea. Garko materialakin. Beno, orain sari banaketakin hasiko gea, eta hortxe ditugu emango duten sariak, eta pilotariak sariak hartzera joango dira.
Eta orain, irabazleen unea iritsi da. Irabazleek txapela jasoko dute noski, garaiko bere bai, eta 871 euroko txekiak. Sariak banatzen, ekaina hartzen duzela goizanean bai izango dira. Mesedez, atzerezek zuzenean horra aurrean, horrela gardalunak izan gabe, eta agitzagun. Txalo bero batez, promesa mailako irabazle diren, Edo Zabala eta Andoni Gasko. Egiten ditugu. Bi txapelunak, Edo Zabala, Arrondara eta Andoni Gaskoen, Larantzatara, Zazpi Gobelika buruzgain elkarteetako ordezkaria. Argazki ofiziala aterako zaie. Tira, banatu ditugu nesken mailako sariak, promesa mailako sariak ere bai, eta orain nagusien mailako sariak banatzeari heldu behar diogu. Bigarrenarekin hasiko gara orain ere, 900 euroko txekia eta garaikurra goizanen Albaizek eta Donostiako udaleko zinegoziaren bainakizu zidoanek banatuko dute, mesedez, aurrera zaitezte, eta hartitzagun, txalo bero batez, Iori Zenikoen eta Iker Ariezturena, hartitza ditugu, Irina eta Emiratzeko antiko gautaketa txapeletan, nagusi mailan, bigarren, zaiteko diren, bi pilotariak Dosako Zazpiko Bilbaineko Iori Zenikoen eta Berriozarko Donesteko Erreka Elkarteko Iker Ariezturena, txalo bero batez zaitezte. Eta iritsi da nagusien mailako txapeldunei arbera egiteko unea. Txapeldunek, noski buruan txapela jarriko dute, garaikurrak izango dute, eta 1.311 euroko txekia ere bai. Saria banatzen, Josusmari Burbuetan Gonzolekin izango ditugu, mesedez aurrerako zaitezte zuen biok ere, eta hartitzagun txalo bero batez, Iker Zabaldia eta Aitor Alduntzen. Hementxe dugu. Bi txapeldunak. Txapela buruan. Elizara, ahora Iker Zabaldia goizurreko umordeuna elkartekoa, Aitor Alduntzen berriz, Zuberralde Indigo elkartekoa, txekia, garaikurra, eta txapela buruan dutela joango dira etxera. Txalo bero bat mesedez, txapeldun handientzat. Argazki ofizialak jarriko dira. Eta behin, sari hauek banatuta, sari berezien banaketari heldu behar dugu. Lehendabiziko saria, Antonio Maiz oroimenezko saria da, 3 adituz osatutako epaimahaiak. Saria norentzat behar duen erabakitzeko zentzuntza egin dute pilotari bakoitzaren puntuak. Horretan egin da, eta bere erabakiz, etorkizunik handiena ikusten zaion pilotariari emango diote saria. Saria banatzen, Antonio Maiz eraba aburtzaren Maiz izango da. Saria, Ameriketatik etorritako garaikurra eta 300 euro izango dira. Eta Antonio Maiz, oroimenezkoaren saria, pentsatzen dut prest dagoela. Bai, prest dago, baina
Bigarren sari bereziaren banaketari heldu behar dugu orain. Kasu honetan, bigarren sari berezia hau, Gipuzkoar pilotaririk onenari ematen zaion saria da. Sari ematen, Gorka Arantxilgo, Guztiz Moiuako zuzendari nagusia izango da, eta sari honen Gipuzkoar onenari ematen zaion saria honen irabazlea, Iori Zegiburen, Sari banaketa ikusi dugu, eta bueno, Antiboko 71. gizonezkoen edizioa bukatu da, nesken 3. izan da, aurten 19 jaialdi izan ditugu hemen Antiboko pilotalekuan, uztailan lehenengo astean hasi izan txapelketa, eta bera, sari bat gehatzen da baindik, emakume hoberenaren saria, ea norentza izangoan, Miren Larrarte edo Leira Gare, Miren Larrarte bidaniarraren izan da saria, txapeldunatea dan emakumea, eta hor txari gaiguzen saria jasotzen, Miren Larrarte, eta amaitu da sari banaketa, ikusten dugu pilota zalea pozik ikusten dugu, eta bueno, Iñaki,
esperientzia polita izan dalakoan, ez? Placer bat izan da zurekin hemen komentatzea. Bai, zuekin, berdin zuekin, oso gustu ondu naiz. Eta, bueno, 3 partido polit, bueno, nik uste favoritoak bere lan egin dutela, eta, bai, ja txapeldunak izan dela, favoritotzat, ez? Bai, irabazzitu. Nik azkeneko partidu horrek utzi gaitu pixka bat otsamarrez. Bestiak, neskake, gauza politia dira, eta promesetako partidu gogorrez handua eta gauza politia ikusitu. Azkeneko horrek ja partidu erditik aurrea ja galdu du, ez? Galdu du, nagusitasuna hasi da erakusten Salaberri eta Anuntzinekin laguntzarekin, da, bueno, horrek utzi gaitu pixka bat. Hoxe, Miren Larrarte txapeldun emakumeen txapelketan, Promese mailan Zabala eta Agazkue atera dira, eta nagusietan Salaberria eta Aluntzi, Iñaki, placer bat izan da, da ea beste batean ebai joten gehan, eta zuei jarraitzaile guzti, lehenengo urtea izan da hemen Antiboko txapelketa YouTubetik zuzenean botatzen, gustora egon zeatelakoan, urrengo urtean pilota gehiago hemen Antigon, pilota gehiago YouTubetik, urrengo arte.